Bueno, beste barik, hasien gara, betiko lez. Lehenengo puntua, kontratazio arloko errekurtso bereziaren berri emotea, kontratuaren inguruko errekurtsoen administrazio organoarena, errekurtsoa Irati Bidaurreta Madrigal Gernika Lumoko udaleko zinegotziak jarri zien, Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak eta oinezkoentzako eta ibilgailu guneak eta baita elementu strukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko zerbitzua emateko egindako kontratuaren pleguei. Hori kontu emotibak garri da, ez da? Ez da, nonok berba hemen gure badeu horren ganien. Usten gedun errekursoa bera apur bat azalduko zenduela herritarrak nondik norakoa jakitzeko, baina saiatuko gara gu azaltzen apur bat. Alde batetik, honen ganien bi gauza komentetako, alde batetik errekurtsoa hau jartzie guretzako azkenengo aukeria izan zala. Kontratazio horren plegoak aurkeztu jakusen momentuen, aztertzen eta betiko moduen plegoak irakurtzen eta ekarpenak ze ekarpenen alzien aztertzen hasi ginen. Eta ikusi gendu zen, zalantza asko sortzezku zen puntu batzuk dauzela. Orduen, hori ikusitze hirigintza batzordien zalantza horrek azaldu eta aleginen gendun, plego horrek ez dakit eztabaidatzeko edo ez dakit beste modu, eztabaidatzeko gehien bat, gure zalantzak argitzeko eta apur bat txarto dauzela edo iruditzakun gauza horrek aldatzeko. Eta onarpenan atzerapena eskatzeko, zeruditzeakun bost sei eguneko epie esala nahikoa ikusitze gauza batzuk nahiko delikauek ziela bertan agertze zienak. Eta ez etzezan jakun. Orduen, urrengo plenora eroango zala jakinle, eta uste guk pentseta legalki zalantzaskoak ziren puntu batzuk onartzera goazela, bai boto partikularra sartu gendun, eta plenoan bertan eskatu gendun mai ganien iztie gauza horrek argitzu arte, eta barriro ezetze esan jakun. Eta, egize da, memoriko gauza batzuk aldatu zela plegoak onartu orduko, baina hori holan izen dabe, nahiko larrizek iruditzeak zen 3 puntu, eta batez errekursoan erresoluzioan agertzen dien 3 puntuk apur batek eskatzen gintzuen. Alde batetik dokumentazio faltie, dokumentu esala osatute egone prego horrek ez ezela osatute, beste alde batetik enpresak ekonomiko eskaintza alik eta hobien aitzie galarazten zala plegu horretan, 10%tik berako eskaintzarik aitzie esan baimentzen. Baloretako orduen zalantzasko irizpide batzuk guk uste genduna, batzuntzako mesedegarrizek edo izen aldiela ikusten gendu zen. Eta horretan puntuetan die hain zuzen errekursoak arrazoie edo emondozkuna. Arrazoie esaten dugu, nahiz eta jakin hau ez dela tirabira bat edo ez da arrazoi eukin edo ez eukitzen kontu bat, baina iruditzeakun herritarran interesak defenditzeko egin kizune dekogula, gure egin beharra hori dela, eta bide horretan errekursoa gaza horrera jarraitzi erabaki gendun. Eta, berriro errepikatze gaitzik, eta errekursoa nundik nora doan alde batetik, memoria justifikatzaile aurkesterak orduen eskatzen ziren puntu batzuk, enpresa batzukiko mesedegarrizek izen altziela esaten deu errekursoak, gero legezkanpoko puntu bat barnebiltzen bien plegu horrek, eta gero beste alde batetik iruditzeaku eskaintza ekonomikoa galarazte horrek herritarren diruen kudaketa txar bat ekarten da bela beragaz, eta beharrezkoa dana, baina gastu handi zauak asumidutie, ez dakigu segaitziko oso ondo egiz izan. Eta,
bueno, ez dakit, errekursoan bertan jartzen dugu udalan bete beharra dela kontratazioak alik eta merkien edo alik eta ajustauen lortzie, baina errepikatu gure dugu, errepikatu ez argitzi gure dugu murrizketak badakigula nundik etorri bier dien, eta batez behin nundik ez dien etorri bier. Eta, batan batek zalantzak badekoz, kontratazioa merki hau lortze horrek langileen eskubidietan edo langileen baldintzatan eragin eukin aldabela, guk argi dekogu horretarako badauela konponbide bat, eta da plegu horretan klausula sozialak sartziena. Bi biderrez proposatu da udal gobernu honetan pleguetan klausula sozialak sartzie, eta ez esan da, eta benetan hori da langileen eskubideek bermatzen da bezana, eta ez enpresiek eskaintzak eitzie ez baimentzie. Da beste bari, hori guztize kontutan eukine, eta ikusitze, naiz eta gauza guztionek maiganen egon ziela, gobernuen partetik ezalagon borondaterik gauzak aztertzeko, edo buelta bat emoteko, ez da aste bete gehi hartzeko maiganen dauzen gauzak argitzeko, errekursoa jarriken du, beste barik. Ez da gure guztokoa holan ibili berrizetie, ez dugu uste udaletzeko gauzak beste organo batzutan trate bierdienik, edo beste organo batzutara joateko bierrizena egon bierko zanik, baina kasu honetan ez dugu beste aukerarik ikusi egizu. Nibe bai apurbete argitzeko, azkenean ikusten dugu, segun eta ze kontratua dan, edo segun edo nork proposatzen duen pleguak, oposizioak edo ontxe momentuen zauzenien oposizioak hartzen duzue postura bat edo bestie. Ze errekurtsoan agertzen da hori, memoria falta eta hori ez dela hainbestekoa, eta falta diren tramiteak ez direla anulatzeko pleguak. Bakarrik onartu deuz hiru gauzak. Bata da, hori, zu dinosuna, proposizio ekonomikaren baja, prorrogarena, eta gero aukera batzuk edo, zeus ere motie eman, ORZ-en eritzi zen, emoten jakola balebide batzuk enpresa batzuei. Pero claro, es que si nos vamos a otros contratos que se aprobaron en la legislatura pasada, resulta que en el pliego de recogida de residuos, que se aprobó por unanimidad y que se propuso por quien ahora está en la oposición, pues existe exactamente la limitación a la baja del 10%, literal, exactamente igual que en otros. Aquí está, se aprobó por unanimidad y en ese momento no es que no se impugne, es que se aprueba por unanimidad y se propone por quien ahora recurre. Lo que ocurre es que el contrato que en este momento se está discutiendo no es del gusto de la oposición, no tanto por los contenidos de los pliegos, sino por el contenido del contrato. Resulta que el criterio de la prórroga no está establecido únicamente en el contrato de recogida de residuos, está establecido en el de jardinería, en el del autobús urbano, en el de la prevención de drogodependencias y en el de igualdad. Es la misma cláusula que se utiliza en todos, que nunca se ha recurrido y ahora sí. Es una cláusula que se introduce para asegurar el servicio. Es una cláusula que en este momento se ha incluido con el criterio técnico de que está recogido en la directiva europea que está promoviendo la modificación de la ley de contratos. Es verdad, y así lo dice el órgano de contratación, que como no es vigente la ley, como es un proyecto de ley, no se tiene que recurrir. Pero la cuestión es que una cosa que en la legislatura pasada se ha aceptado en 3 o 4 pliegos, ahora se recurre. Y lo mismo ocurre en el de la cláusula que da mayor ventaja a determinadas empresas, que es el tener algunos medios situados en el propio pliego, en el propio pueblo, también está previsto en el contrato de recogida de residuos. O sea, no vale en unos sí y en otros no. Unos recurro y otros no recurro. Unos propongo y cuando no propongo y no me gusta, recurro. Bai, holan jasota dau kontratu askotan, historiko batengo bagendun, ikusiko gendun, edo ikusi biko zan noiztik eitzen dien gauzakolan, eta efektibamente gu oin jabetu gara hortaz. Oin jarri dugu zalantzie maiganien,
uste dugu, suposatzen dugu, egin diela holan gauzak, uste dielako holan ondo dauzela. Seguk behin da berriro teknikoari galdetutza guenien, adibidez, presisoan bajadan emozkoen erantzune hori holan dala da. Baina, kasualidadie konsulte guen jogula, eta konsulta horretan, esaskuela hori ez dala legez, ez dauela ondo. Eta, zalantzarik badekozu kontratu batzuk bai, eta beste batzuk ez diena, tranquilo egon, ze uste dugu, benetan kontratazio guzti hori ondo jartzera bidien pausuek emon behar diela, eta guzteko jakun pausuek danon artien emotie, eta hemengo batzordietako maiztan emotie, eta plenotan emotie, ez beste inun. Baina ez eukin zalantzarik beste dozein kontratazio ganora zeitzeko eta teknikoki ganora zeitzeko gure bitarteko denak jarriko dugu zela. Eta barriro errepikatzeko, rekordi dugu zen gauza teknikoak die. Eta berez hemen ez guk, ez zuek, hemen gauzenok askok ez dakigu horreri buruz gauza asko. Eta gauzatzuk eitzen die, teknikoak lan proposatu dabelako beste buelta batez jakilako mon, eta kasu honetan beste buelta temuntzagu. Eta, desde luego, rekurso honek esaten da bezen gauzak, nik ustot guk ustegu beste kontratu hori bebai aplike biorko jakila, eta zue bebai ados basauzie, eta bidorretan gauzanok, arazo barik, hasiko gara kontratazio guztiz errebizetan, eta txarto dauzenak, hobetzen eta bidan moduen jartzen. Nik Maria niko argi itxi debela. Esan zu ganoraz geuzek. Plieguek hemen jarritxe gauzenak ez duzeitzen. Hemen tekniko batzu dauz, hor da bidazkarzie, da beste tekniko batzuk, guzien. Eta plieguak eurek eitzen debez. Da legezkoa badire edo espadire eurek esaten debez. Ez duz guk eitzen. Eta lehen garbitxasune zespakoana enzan, eta Mariak esan duen moden, 110 baja imin zan, ze holan ondo ukusten golako teknikoek, ez gu. Eta danak hau batez aprobezan. Autobusena edo bidebusena bardin. Eta jardinerizena bardin. Eta oin hau, ni pitzaren dut, geuzek ondoen bidirela, da teknikoek horretako dauz teknikoek udulatzietan, bai, hortik aparte, bebai, Mariak esan debena. Zezuek, historikoki, enpresa bat zaintzeko kaliek kontra egon zarie. Zezuek esaten izen duzue internalizeu enbida hori lana, internalizeu, eta guk esan dugu lan hona izen debela, honek enpresiek edo beste bat egartzen debenak. Eta niptan dut horria oztopak imintzen hasi zela, baina holan da gauzek. Eta punto. Nik benetan uste dut, esaten diamen, maiganien jartzen di gauza batzuk ez tekin inungo zentzurik guk beti agertu gara eredu horren kontra eta barriro agertuko gara, ez teko gu inungo dudarik, baina zuek bebai asumido biko dozue, plegu horrek, ez da guk esaten dugula edo zuek esaten duzuna, plegu horrek dagokizon organoak ebatzi deu, ez dauzela ondoen je, amengo teknikoak pentseko bien, holan ondoen je dauzela, baina ez dauz ondoen je, orduen, edo saiatzen gara konpontzen, edo ez dugu itzen ezer konpontzeko, baina bide horretan guz esen aitzaki dana jarri aldozu ez. Errekursoa argi dau, errekursoak dinona argi dau. Eta gauzak ez dien ondo oin, eta ez dien ondo aurreko kontratazioetan. Ez teko gu inungo ardurarik esateko, ez gabizaten zuek txartoin zuela guk ondo itzen dugula, baina guri inok ez tozku jarri bez maiganien 110 hori txarto egondala oinarte. Eta hori maiganien jarri da nien, hasikera batetik, egin dana da, baztertu. Eta hor bai iruitziakuna guk esaten dugun dana, baztertzen dana, ze berdin deu ze jartzen dugun maiganien. Dana automatikoki alkajon botaten dalako. Eta ikusi da ze zentzutan etorri dan bueltia. Nik uste dut danok argitsi dule, bakarrik usetxuet. Igez, aprobezien pliegoak Plan General de Ordenación Urbana. Eta gogoratzen bazari. Horrek organo horrek zezangoan txartu dauzela. Eta atzera, 3 hilabete edo 4 edo atzeratu zen, hori adjudikazio hori, edo hori konkursora dati. Zepaz esan, Zornotzan, Arnek urtien, atarauen Plan Generala, eta organo horrek esan zen, modifikazioa den biduzue. Hau eta hau modifikain bidire, segon zan, alegazio bat kolegizioana. Da guk genuen kontuen
horrek alegazio guztiek zornotzakoak, enbiarra gukingo izenak, oficina técnica, plegaak, etxen dugu izenak, vamos a tener en cuenta todo lo que les han pedido a los de Amorebieta, todo. Y tuvimos en cuenta, y a pesar de eso, para encargar una cosa igual, que es el Plan General de Ordenación Urbana, ese órgano dijo, no, ha habido una alegación del Colegio de Arquitectos y tenéis que modificar 2 o 3 puntos. Pasó. O sea que, y fíjate si hubo intención de hacer bien las cosas, recoger todo lo que les habían pedido a los de Amorebieta, ese mismo órgano. Y ahora dices, aprobamos todo igualito que los de Amorebieta y resulta que a Guernica no vale. Hay que modificar. Eso ha ocurrido aquí. Y entonces ahora está ocurriendo algo parecido. Pero bueno, punto. Bueno, bigarren puntura, pasako gara. Kontratazio espedientea onartzeko proposamena. Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak eta oinezkoentzako eta ibilgailu guneak eta baita elementu estrukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko zerbitzu publikoaren kudeaketa kontratua adjudikatu ahal izateko. Eta proposamenak dio 2.204.994 euroko gehi bez guztira gastua 2.740.025,74 eurokoa onartzia. Gastu hau, Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plazak eta oinezkoentzako eta ibilgailu guneak eta baita elementu estrukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, eta bar, kontratu iraupena 4 urtekoa izango da. Bigarrena, kontratazio espedientea ohiko tramitazioaren bidezko egitea. Hirugarrena, prozedura irekiaren bidez adjudikatzea kontratua, zenbait irizpide kontuan izan da, lehiaketa bat. Laugarrena, kontratu hau arautuko dituen baldintza teknikoen agiria, administrazioko baldintza bereziak eta karatula ere onartzea. Eta kontratua formalizatu bitartean burutu beharreko gainerako tramiteak bete beharko dira. Hori da proposamena. Bueno, hor da proposamena, inok ezer esateko badeko. Bai, bueno, lehen aurreratu dozu gure iritzize, baina barriro botako ez esteko inungo arazorik barriro gukonen ganiendeko gun iritzize botateko aurreko pleguetan ezetz boskatu gendun, honetan bebai ezetz boskatuko dugu, uste dugulako, ez dela herri honek bierdaben eredue, ekonomikoki nahiko zaiak dien garaizetan gauz, eta uste dugu, olako dirutza bat kale konponketatan gaztetie, ez dela bidezkoa. Argideko gu egoera txarrien dauzen kaliek eta askotan arriskutsu begonleik esan kaliek konpondu inbierdiela, baina ez dugu benetan biharrezko ikusten 2 milioi eta erdi horretan gaztetie. 6 milioi erdi da urtean eta 6 urteko iraupena dekien kontratu batzuk die. Eta harinakoatan bebai maiganen jarri gendun moduen eta batzordietan esan dugu moduen plangintza batengo balitz, ikusko balitz kale dien konpondu bierdienak, plantamendu baten eta maiganien benetako justifikazio bat edo biharri zen horren agongo basan, berba inalko gendun, baina ez da holan izen eta bangoan bebai kontra boskatuko dugu. Bueno, hori da zuen eritxizie, gu gure duz, Gernikako herrien kaliek ondo egotie, eta jenteek istripurik ez ezer eukitzie. Da, uste dut, geusek ondo daru zela. Eta holan jarraitzuko dugu, herrizie, txukun da ondo eukitzen, eta inorrez zien, azeratan jeuzi eta hanka trokatu edo zeuzer pasetan da moduen holan da guztibe. Eta gure dugu herrizie ondo eukitzie, horregaitzik, bai ez zamagutza. Bueno, bosketara pasako gara, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, hirugarren puntua da, 2016ko udalaren eta bere autonomia dun erakunden kitapenaren berri emotea.
este punto se trata de dar cuenta de la liquidación del ejercicio 2016, tanto del Ayuntamiento como de sus organismos autónomos. Pues bien hecha la liquidación, estos son los resultados. El Ayuntamiento presenta un remanente de tesorería líquido de 2.212.018,45 euros, de los cuales 71.328,34 euros son el remanente para gastos con financiación afectada y 2.140.690,11 euros es el remanente de tesorería para gastos generales. Y en cuanto a los organismos autónomos, el Kulturetxe presenta un remanente de tesorería líquido de 113.406,71 euros, que coincide con el remanente de tesorería para gastos generales, o sea, 113.406,71, pues no tiene gastos con financiación afectada. Quirol Patronato presenta un remanente de tesorería líquido de 28.941,61 euros, que coincide con el remanente de tesorería para gastos generales, pues tampoco tiene gastos con financiación afectada. Lanbide Ekimenak, remanente de tesorería líquido de 34.698,7 euros. Luego, para gastos con financiación afectada, 6.950,05 y remanente de tesorería para gastos generales de 27.748,65 euros. Y el Euskaltegi presenta un remanente de tesorería líquido de 35.765,86 euros, no tiene gastos con financiación afectada, por lo tanto el remanente para gastos generales pues es de 35.765,86 euros. Bai, guk likidazioen inguruen konkretuki ez dekogu zer esanik, ulertzen dugu dokumentu tekniko bat dela eta hor ezer gitxi dekogu guk esateko, baina bai gaur kontuten hartu eta apurtxuet 2017ko aurrekontuek dakazu esela onartzera, bai ikusten gendun, apurtxuet zetan gaztekogun horretaz berbaitzen hasi aurretik, 2016en zelan gaztedan horretaz be, irakurketatxuet eitxena, ez? Guk hausnarketatxuet bai endogu, eta hausnarketa hori gaurko osoko bilkura honetara ekarri nahi zen dugu, ez? Udaleko kontuek eskatu gendu zenien, abendu aldera, apurtxuet urteko balantze bat itxiri begire, esan jako nahi zen zen apurtxuet, urtarrien hogeira arte edo itxeron bigendule, orduen sarratzen ziela apurtxuek kontuek, eta orduen ukiko genduzela sarratuniko kontu horrek. Orduen apurtxuet, geurre ingogun hausnarketa hori datu horretan oinarritxute dau. Horregaz batera, esan jakun bebai, alkatetzan aginduz, hortik aurrera, ordurarte pasetan izen jakun dokumentazio guztize, extelien pasetan izen jakun dokumentazio guztize, PDF-ien pase biherriakule. Orduen, datuek aztertu izen deusen edonok, daki datuek PDF baten aztertziek suposatzen duen zailtasunek, orduen, ordua igual lehengo galderi ez dugulako sondo ulertzen, zeri erantzuten zon erabaki horrek, ez? Ez dakigu dan zuzer eskutetako, edo dan simplemente gure lana oztopatzeko intentzioagaz, eta beste arrazoiren bat egongo bazan, eskertuko gondun entzutiena, ez? Gaur-gaurkoz, olako arrazoi logikorik eiaku okurri duten. Orden apurtxu bet, balantze orokor bat eitzen jarritxe, taten dugun lehengo ondorixoa da, 2016ko aurrekontuen kudeaketie, udal gobernu honen partetik ez dala oso ona izen, ez? Ez dala oso ona izen, kontuten hartzen badoguz, alde batetik egon dien soberakinek, eta beste alde batetik egon dien zorrak, ez? Ez dugu ulertzen, ariketie akabetan dan momentuen, udaletxien 500.000 eurotara gitxi gora bera, ailegetan dien fakturak zorretan ordaindu barik egotiena, guk eskatu gendun ordaindu bako fakturan zerrenda eta erlazio hori, eta gitxi gora bera
udaletxin 500.000 eta konkretuki erakunde autonomatan kulturretxekoak nahiko deigarri zein jakun 100.000 eurotako zifra bat eta berbaitzen ongo ginen. Orduen, guk esaten dugu kudeak eta hori ezin zen dela ona izen, diru ez sobrandekien partidak egonda, segaitxik ez dien, dagozkizon kreditu aldaketak edo danalakoak aurretiz ezein, urtiak abetan dugunien sor maila edo sorpetzen maila hori ez eukitzeko, ez? Bai, kreditu aldaketa horrek eitxi posible zalako, alde batetik, ze eukin izen dugu ogasun batzordera erun izen die, inkluso 500 eurotako kreditu aldaketak, zagutut esan, eta 500.000 eurotaz berbaitzen gauz, eta beste alde batetik ikusitxe ordaindu bako faktura horrek asko diela de gasto corriente o gastos previsibles. Osea, berbaitzen gabiz, adibidez, Lurgorriko parkien obri 50.000 euro, Iberdrolako fakturatan 75.000 euro, edo Zaborbilketan 200.000 euro. Orden ez dugu lertzen apurtxu bet, ez dala esustien datozen gastuek arrapeta zaitxuela urteak abuen ezin ordain jute dudan alakoa, zin esan daigun egunerokotasunien normalak dien gastuek izen diela ordain jubari gelditzu dienak fetxa horretan. Ataten dugun bigarren konklusioa da, herritxerran biherri zenatatik nahiko urrun kokatu dien, edo nahiko urrun kokatu den kudeaketa bat eroan dala, ez? Eta ondorizo honetara ailegetan gara bi norabidetan, bai ikusitxe zetan gaztean gitxi, eta bai ikusitxe zetan gaztean asko. Oso hor ikusi izen dugune da, partida batzuk guztiz gazte barik gelditzu diela, eta nahiko harridura sartzen duguz, ze berez, nahiko arlo importantiek diela iruditzen jaku, eta benetan gaztetako aitzakizek edo arrazoiek badauzen arloak diela iruditzen jaku, ez? Adibide batzuk jartziarren, gazteriako udal zerbitzuen, nahiko aurrekontu txikizeko naganera, 13% gazte barik gelditzu da urteak abuen. Gizartekintzako aurrekontuen, 20% gelditzu da gazte barik. Aktibidades ekintza berdin zarea, 180 gelditzu da gazte barik. Orden, iruitzeaku, eremu moduen, biherri zenak nahiko agerikoak dien eremuek diela, eta ez dugu lertzen, ez dakiz dan, edo idearik ez dauelako, edo iniziatibarik ez dauelako, arlo horretan aurrera eruteko, ze desde luego arrazoiek eta aukerak badauz eremu horretan diru hori gazte izeteko, ez? Erakunde autonomatan be, ikusten dugu, erakunde autonomatara itzen dien lau transferentzizetan, ez diela hilegetan aurrikusitako kopuruetara. Osea, kulturretxean, 68.000 euro gelditzen die transferidu barik, lehen komente duten moduen, 1.000 eurotako zor bat eukinarren urteak abuen. Kirol patronatora, 170.000 euro gelditzen die transferidu barik, eta erabakitzen daldi berien kuotak, polikiroldeiko kuotak, 104 igotiena, ez? Eta liberien zipekoa gelditzen da 148 paseutxu transferidu barik, eta euskaltegizen 115 paseutxu, 50.000 euro transferidu barik, ez? Orden horrek, diapurtxuet, ulertzen ez dugu zen, gastatu ez dien diruek. Horrek, laugarren kapituluan ikusi dugu zenak, zigarren kapituluan, inbertsinari dagokizionez be, bai, posik hartzeko moduka izen da, inbertsioetan aurrikusi dan, izedana gazte izen dela, baina hor badau ardi beltz bat egon da 2016ko aurrekontuetako inbertsioetan, eta hori izen da bidegorri. Ze bidegorriko 60.000 euroak izen die gazte barik gelditzu dan partida hori, ez? Orduen, balantza horretan esan dugu, ez dugu ulertzen zelan gazteanan gitxi batzutan, eta bebaitokete jaku berbaitzi balantzan beste aldi, ez? Ez dugulako ulertzen bez, zelan edo zelako desoreka haitzen dan beste gai batzukiko. Eta seguramente gehiago egongo die, baina bai azpimarratuko genkez
bi gai, ez? Bat, askotan osoko bilkura honetan be aitzetu izan duguna, eta da lorezaintzako gastu, Guk uste dugu herri honek lorezaintzan gaztetan dauena ez tala erdi normala, osea, berbaitzen gabizela, langileek endute 320.000 gastu batetan, partida ezberdinetan sartzen dozuena, baina sumi eitzen badugu 320.000 euro ingurutaz berbaitzen gabizena, nun, 54.000 euro bakarri lorak erosten gaztetan dan, ez? Orden apurtxu bet, perspektiba apurbait hartu nahi badotzagu, zetaz berraitzen gabizen, guken jogu konparaketan antzeko bat, zetan gaztetan dugun, horren beste diru, ez? Orduen, laugarren kapitulera bagoazen, eta batzen badoguz, eitzen dien transferentzizeka, eskualde enplegu plana, hezkuntza, euskal jaia, gazteriaren udal zerbitzua, hitza, komerzio, sanidad, acción social, clubs deportivos, saski, rugby, cesta, Gernika gogoratuz, medioambiente mugikortasun astea eta kooperaziora bideratutako dirua batzearekin konpareliken gastu bat da, ez? Edo kultura arlora edo eroango beganduna apurbete ekiparazioa, aktibidade sozial edo kultural guztize batuko bagenkez, hau da, antzokikoa, gaztelekukoa, kulturretxekoa eta musika eskolakoa, 185.000 aurrekontu bat emoten dozku. Lorezaintzako 320.000 horretatik, nahiko urrun gelditzen dana, ez? Orduen apurtxu bet, nahiko kezkagarriz eta ikusten dugu, datorren urterako apurtxu perspektiba bardinen kokatute dauela, baina guretzat, presupuesto 17 milioako presupuesto bategaz kontetan duen udalerri batentzat inasumiblie da lorezaintzara bideratuniko gastu hau, ez? Eta gehiagikeri horrekaz jarraitzute edo egungo litzeke gargantuile bera. Osa, bere garaizen azaldu gendun, enazartuko gargantuiegaz, hori bere garaizen bota gendun, gehiagizkoa irubitzea jakule gargantua baten 48.000 euro gaztetiena, baina aurton toke iziakune bizitzia izen da gargantua horren inaugurazioa. Eta inaugurazio horretan 12.000 euro gazte izenak, guretzat ez teko izenik. Lehen bota dotezen konparazioak eitzen hasi ezkero, ez? Eta gehiago kontuten hartute, hemen inok ez dakizela oso ondo, ze kriterioen arabera izten dan gargantua, ez dan izten nori bai nori ez, eta apurtxu bet, bain beste balizo duen gauzo bat izeteko, herritarran esku dauen zerbitzu bat dala ezin dugule ondorioztatu, ez? Eta azkenengo ondorioa edo, ataten dugune da, kudeaketie bera, ez osotasunien, baina bai aspektu batzuten, ilune dala edo deigarrizek iruitxuiak usen faktura batzuk edo gestino batzuk badauzela, eta eskertuko geinkez, salatu horretik edo dan alakoa, azalpen ibadeuko eskertuko geinkez azalpen horrek emotiena, ez? Alde batetik dauz, hiru pertsonari emondako laguntzak, bat 125 eta beste bizek 300 eurotakoak, arlo soziala direla eta laguntzaren zenbatekoa, eta egindako lan sozialen zenbatekoak. Jakin izen dugunez, inporte horrek emon jakiez, azkenengo bizek, epaitegizen aginduz, lantaldiegaz, lanien edo laguntzen ibili dien bi pertsonari, jakin izen dugunez, pertsona horrek, emakumeen ganako indarkerize gaitxik, epaituek izete gaitxik, egon die, brigadiegaz edo lantaldiegaz lanien, orduen, horren inguruen, informazio gehiago egongo balitz, ezagutzie guzteko jakun, eta holan izango balitz, galdetzi bebai, hori oso legala edo regularra, edo ez dakit zelan deitzu, hori egin aldan. Gure zalantzak badeko guzelako be, olako gauzek eitxerik dauen, ez? Eta azkenengo puntue, apurtxu etor gestino oso argi ikusten ez dugu zen geuzena da aterpetxiena.
aterpetxien inguruen, igezko aurrekontuen, 69.000 eurotako aurrekontu bat egon zan, hor, jakin izen dugu, dagoeneko 100.000 euro baino gehiago gazte diela inbertsio horretan, gehitutako gastu horrek, bigarren kapituloko partida batetik ordaindu izen diela, orduan iruditzeaku igoera nahiko potoloa dala, ez dakit azalpen bat edo behintzet eskatuko bana zerk eragin izen duen igoera hori edo dana alakoa, eta ez dakit azalpen bat kuanto menos, hori ez, 79tik, baina eunek paseta deko zen aurrikuspen batetaz edo aurrekontu batetaz berbaitzen gabizelako, ez? Hori alde batetik, aterpetxeik deko kontu bat baino gehiago, aterpetxerako materialan faktura ezberdinen inguruen be, ikusi dugu faktura bat, litera, koltsoiak eta burukoak, 10.000 eurotakoak, ordaindu jako zanak bidezaineri. Gerniken, hori, lehen berbetan egon garen, zerbitzu hori betetan duen enpresari. Eta horrek apurtxu be, deskolokeuen gaitzuz, ez dakigu enpresak berak koltsoiek eta saltzen deusen, edo erosketak eitxi ez arduratu dan, edo apurtxu bet horrepe usteot bestelako azalpen bat eskatzen deuela. Eta aterpetxea sakabetako, hor aterpetxeen kudeaketan inguruen, ukidon du bere gara izen eztabaida hori, azkenen gelditzu sana zan, haneuen personieri kontratu txiki bat engoiakola, iraietik iraiera hoiena, kontratu txiki bat ezin like urtebete baino gehiagoz luzatu, baina gero fakturatan ikusi dugu iraietik aurrera be ordaintzen jarraitzu jakola. Orduen hori beha guztokeakon jakitxei, zegoeratan dauen asunto hori, aldaketarik edo barririk ez dugu eukin horren inguruen, eta ikusten dugu, luzetzen da bilela, ez dakigu inertziz edo bestelako erabakiri dauelako. Orduan, hori xe da purtsu bete eitzen dugun irakurketia. Ni enoa erantzunik emoten, haizeetxik ze, lehene hor garbeta hongo da, idearik ez tekule eta horrego duzek esan duzuz, denik lan sartzen dan persona bateri hobeto kontesteu ez. Hobeto kontesteu ez. Guk idearik ez teku eta zuk bai asko. Baina berriz edoa, zuk guru duzun baina asko beto. Asko beto. Galdetu erritxarrari. Zuk dinuzun baina asko beto. Eta guk ordaindu bari faktura izten duzela, esan duzu kulturetxera, informazioa eskaza deko zuz horretxik, datu bakarrik mugututaz, besterik ez. Zu, bota zuz zeure zer moie, tranquil geratu zara, eta punto. Zu esan zu remanentie, kulturetxekoa, 3.800.000 euro, ez dela mon, 3.800.000 zazpirun damasik koma 2. Hori, hor dau, hango presidentiek, joan da, dadeko kulturetxek. Da zuk esan duzu ezetz. Hori da bat. Beste bat esan duzu Santolzioko parke, hori parke famosoa zue kontra hon zinien. Da zemat oztopa imintzen duen bidien. Da galdetu, da gente ondo posidau, zuek esare ongo, gente ondo posidau areaz parkeegaz. Hor, egon zan, aldatu inzerez proiektuan, atzeko bidiek, aldatuen zalez. Atzeko bidiek, pentsezan egon zan moduen proiektuan, eurziek narrez erango deuzela, eta beste material bat imintzan, da hori pitzot esan abela pleno honetan, da euneko proiektuan adjudikazioa izen zanik, euneko 9,8 edo 9,6 gizau izen zan, eurako bat, da hori die 50.721,18. Da hori kontemple deguz, eutongo aurrekontuen ikusbazu hor, 6. kapituloan, ordaintzeko, zenpresa ezen zen berba, da hor kapituloan ukin gendun, justo dirua judik ezena. Da, el 9,8, el 9,6, edo ez da izen bazan, da, 50.000, zazpion dago eta bat koma amazortzi. Batatuak ondo espadeko zuz, zu segidu jarraitzu zeu ezer maigaz guk idearik ez dukule esan, guk holan jarraitzuko dugu, ondo itxen geuzek, eta hau errezie goi mailako baitzen.
da punto. Barkatu baina esan ez dotena ez izu esan, edo niragotan ez izu jarri. Zenik ez dut esan inoki idearik ez dekonik, sino kudeaketa txar bat egondala. Horra azaldu dozuz faktura batzuk, 500.000 arteko faktura guzti horrek azaldu alba dozuz, oso ondo, nik bakarrik 3 adibide ekarriotaz, ez ekarteko hemen, pendiente gelditzu ziren faktura guztizen zerrendie, apur bat 3 eremu ezberdinetako 3 faktura ezberdin ekarriotaz, baina ez esanguratsuenak eta ez da bakarrak, ze 500.000-etara beste pilo badauz. Orden, ideari pez hemen inok ez dugu esan. Eta horrek ez dugu gure esan dozunek ez dugu gure esan ondo kudeatu dozuenik, be. Bueno. Bale. Eta horrek atzaileak emongotzuz danak, azalpen guztiziek. Nos orain dudan, da jakin bat, ondo informata hon mazinen, horrek 68.000 eta piku kulturetxekoak jakingo zenun beha bota dozu. Horrek beste 50.000 721,18 santoruzikoak jakin zen, eta beste guztiepe bai. Horreko zu korte hartzailea, da, denpori dediko apurtxuet, geratu beragaz, da, azalduko txuz. Bale? Laugarren puntua, udalaren aurrekontuko 2017 kreditu aldaketa espedientaren berri emotea. 2016tik datozen kreditu gerakinen txertaketa. Bueno, hau ogasune batzordean ikusi dago, ezta? Da, ez dut argi dagoela. Bosgarren puntura pasako gara orduen, 2017ko aurrekontu orokorraren onespena hala badagokio. Honen gainean, proposamenak hauxe dino. 2017ko ekitaldirako aurrekontu orokorra onartzea. Ondorengo agiriekin. Udalaren aurrekontua, alde batetik, udal erakunde autonomen aurrekontuak, ekonomi eta finantza txostena, aurrekontuaren memoria, 2017ko aurrekontua gauzatzeko udalaraua, inbertsio, transferentzia eta konpromesu kredituen eranskinak, zorpetze eranskina eta toki erakundeko langileriaren eranskina. 2. Bizkaiko aldizkari ofizialean jarritako iragarkiaren bidez, espediente hau 15 eguneko epean jendaurrera erakusua jartzea. Eta 3. Behin betiko onartutzat emotea aipatutako epean erreklamaziorik aurkezten ez bada. Udalaren aurrekontua 2017ko ekitaldizia. El Ayuntamiento afronta el ejercicio 2017 presentando unos presupuestos tanto de la entidad como de los organismos autónomos ajustados a la realidad económica general en la que nos encontramos. Así, los presupuestos vienen marcados por un descenso de los ingresos de Udalkutxa derivados de la liquidación negativa del año anterior. El presupuesto general se aminora respecto al del ejercicio anterior en un 0,33%. La minoración de los ingresos y la necesidad de mantener los niveles de gasto corriente con incrementos ineludibles ha afectado principalmente a la inversión, con un descenso considerable, un descenso del 9,8% respecto a la del 2016. En este contexto general, el Ayuntamiento ha tratado de elaborar unos presupuestos siguiendo con el criterio de tratar de optimizar los recursos y priorizar las inversiones que se consideran más necesarias, todo ello sin perjudicar al ámbito de actuación social y cultural del municipio. Por otra parte, y en cuanto a participación se refiere, este año hemos introducido una novedad. Además de tener en cuenta las aportaciones recogidas en las reuniones de barrio y las recibidas por los canales habituales, este año hemos introducido la posibilidad de participar vía Internet.
y para ello abrimos una página específica con un formulario digital. A lo largo de los meses de febrero y marzo han tenido lugar las juntas de los distintos organismos autónomos y las comisiones de las distintas áreas. Y finalmente los días 15 de marzo, 3 de abril y 7 de abril hemos llevado a cabo las comisiones de Hacienda y Patrimonio. Bueno, pues terminado este proceso y presentamos aquí la propuesta de presupuesto para este año 2017. Bueno, 2017 ekitaldiko aurrekontu orokorra ondorengo aurrekontuak osatzen dabe. Lanbide hastapenerako zentrua 550.340,29 euro. Kulturetxie 1.056.056,24 euro. Kirol patronatua 1.021.383,03 euro. Udal euskaltegiziek 420.091,28 euro eta udal aurrekontue. Udal aurrekontue 16.914.193,17 eurokoa da, beraz, igezkoa baino, euneko 33 gitxiago. Sarren aldetik, diru sarreren aurreikuspena kapituluz kapitulo noizetie. Lehenengo kapituloa, zuzeneko zergak. Kapitulo honetan agertzen die, ondasun egiezineko zerga, jarduera ekonomikoen ganeko zerga, trakzio mekaniko ibilgailuen ganeko zerga, eta hiriko lurren balio handitzearen ganeko zerga. Guztire, 4.442.294,87 euro, 2016 urtien baino, euneko 0,34 gehiago. Bigarren kapitulua, zeharkako zergak. Kapitulo honetan, eraikuntza, instalazio eta obreri buruzko zerga, baino ez da agertzen, eta aurreikuspenak euneko 5,77 igo dira. Urte honetarako, 550.000 euro aurreikusten die. Hirugarren kapitulua, tasak eta beste diru sarrera batzuk. Guztire, 1.276.451,5 euro, igez baino euneko 8,37 gehiago. Laugarren kapitulua, transferentzia arruntak. Kapitulo honetan, aurreikusidan zenbatekoa 9.602.998,54 eurokoa da, 2016 urtien baino euneko 2,8 gitxiago. Kopuru aldetik, kapitulo honetako partidari garrantzitsuena udalkutxa da, hau Bizkaiko Foru Aldunditik hartzen dugun dirue da. Bera da, dekogun partidarik handizena, eta 9.505.244,02 eurokoa da. Bosgarren kapituloa, ondarearen diru sarrerak. Alokairuan dauzen ondareak direla eta, kapitulo honetarako 63.252,73 euro aurrikusi die, aurreko urtien baino euneko 0,76 gitxiago. Onartekoak, ohiko diru sarrerak izen die, eta guztire 16.614.957,54 eurokoak die, hau da, aurrekontu osoaren euneko 88. Kapital eraiketak direla eta aurreikusi diren diru sarrerak urrengoak die. 6. kapituluan, inbertsio errealak besteren ganatzetik eta hirigintzako jardueretatik ondorioztatutako beste sarrera batzuk, osea, venta de patrimonio municipal y cuotas de urbanización. Kapitulo honetan, 140.000 euro aurreikusten die igezkolez. 7. kapituloa, kapitalaren transferentziak. Kapitulo honetan, zergen bidez jaso ez diren diru sarrerak agertzen die. Udalak kontraprestazio zuzenibarik jaso deusen diru sarrerak eta kapitalaren eragiketak finantzatzeko erabiliko direnak. Esate baterako eskoletako obrak edo 5. kontenedora jartzeko. Hemen, 169.135,02 euro aurrikusi die, igez baino euneko 4,31 gitxiago. 8. kapituluan, finantza aktiboak. Hemen, langileri moneko ordainsari aurrerakinen itzulketak agertzen die, zenbatekoa 30.000 eta 50,61 eurokoa da igezko bardine.
eta 9. kapitulua finantza pasiboak. Ez da diru sarrerarik aurre ikusten kapitulu honetan. Beraz, kapital eragiketak direla eta diru sarreren zenbatekoa 398.185,73 eurokoa da. Hau da, aurrekontu osoaren 2%. Eta gastuen aldetik, eragiketa arruntak direla eta dauzen gastuek, lehenengo kapituluen, gastos de personal. En el ejercicio 2017, los gastos de personal ascienden a 4.662.000 euros y experimentan una reducción del 1,4% en relación al ejercicio 2016. Este capítulo supone el 27,5% del presupuesto del Ayuntamiento. En el capítulo 2, gastos en bienes corrientes y servicios. En este ejercicio, este capítulo se incrementa en un 6,2%, habiéndose consignado un total de 6.503.996,88 euros. En este capítulo se contemplan, entre otros, la limpieza viaria y recogida de residuos, el alumbrado público, la limpieza y energía eléctrica de escuelas, ayuntamiento y edificios municipales, la Oficina de la Mujer y Drogodependencias, proyectos medioambientales, el autobús urbano, etc. Este capítulo supone el 38,4% del presupuesto del Ayuntamiento. Capítulo 3. Gastos financieros. Aquí se recogen los intereses y demás gastos derivados de operaciones financieras. El importe total de este capítulo asciende a 19.771.000... perdón, ya podía haber sido, ¿verdad? El importe total de este capítulo asciende a 19.771,17 euros, lo cual implica una disminución del 62,5% respecto al 2016. El motivo fundamental de este descenso es que hemos renegociado la deuda con el banco, hemos renegociado las condiciones del préstamo y el interés que veníamos pagando era el Euribor más el 4,75 y tras la renegociación pasamos a pagar el 1,66%. Bueno, este capítulo supone el 0,2% del presupuesto del Ayuntamiento. Capítulo 4. Transferencias corrientes. El total de este capítulo asciende a 4.391.883,35 euros, cifra que supone el 3,5% menos que en el 2016. Este capítulo supone el 25,9% del presupuesto del Ayuntamiento y recoge además las cantidades que el Ayuntamiento entrega a sus organismos autónomos, mancomunidad de servicios sociales, clubes deportivos y otros proyectos con destino a la financiación de operaciones corrientes. Los más importantes son a la Casa de Cultura 1.436.719,18 euros, al Patronato de Deportes 1.416.393,03 euros, a Acción Social 706.280,2 euros, a la Euskaltegui 165.131,44 euros, al Museo de la Paz 110.000 euros y al CIP 190.858,03 euros. La suma de los capítulos 1, 2, 3 y 4, los gastos corrientes, asciende a 15.577.651,4 euros, lo que supone un 91,8% del presupuesto total. En cuanto a los gastos por operaciones de capital, tenemos en el capítulo 6 inversiones reales. El importe presupuestado para este capítulo asciende a 1.114.100,08 euros, el 6,6% del presupuesto del Ayuntamiento y supone un descenso respecto al pasado ejercicio del 9,8%. Las inversiones más destacadas son la pasarela entre Correos y Astra, soterramiento del cableado de alta tensión, urbanización Idurgo, derribo de la grada de Urbieta, baños en el refugio de Basilecu, urbanización Fremación de Murúa, ampliación Parking de Santana. Con el capítulo 7, transferencias de capital, en este capítulo no se contempla gasto alguno. Capítulo 8, activos financieros. Recoge los anticipos al personal, son 30.050,61 euros, el 0,2% del presupuesto. Y el capítulo 9, pasivos financieros, amortización de préstamo. El importe total destinado a este capítulo asciende a 252.341,08 euros, supone una disminución del 18,1% respecto al 2016 y este capítulo representa el 1,5% del presupuesto del Ayuntamiento. Los gastos de capital ascienden a 1.396.491,77 euros, un 8,2% del presupuesto total. Bueno, y para terminar, y teniendo en cuenta todo lo anterior,
pues vemos que los ingresos corrientes, capítulos 1, 2, 3, 4 y 5, ascienden a 16.634.957,54 euros y los gastos corrientes, capítulos 1, 2, 3 y 4, más los gastos de amortización, capítulo 9, ascienden a 15.829.992,48 euros, con lo que nos queda un exceso de ingresos corrientes sobre gastos corrientes, o sea, un margen de maniobra de 804.965,06 euros, que servirán para financiar la parte de los gastos de inversión y las transferencias de capital no financiadas con ingresos de capital. Bueno, y termino diciendo que el presupuesto general consolidado del Ayuntamiento con sus organismos autónomos para este ejercicio asciende a 18.832.922,33 euros. No, que zer esateko badeko. Bai, bueno, guk gure irakurketa egin behar dugu. Azaltzearren, hemen onartzen direna dizenlez bai etxe honetako, udaletxeko aurrekontu orokorra, eta bai organismo autonomona, eta arlo diferentiek dauzenlez, hiru ataletan egingo dugu gure balorazio alde batetik, aurrekontuak ona ekartzeko eta prestatzeko eroan dan prozesuaren inguruan. Eta gero, bai begok eta bai iratik hitz egingo dabe gobernuaren proiektuan batez be arlo desberdinetan eta organismo autonomoetan. Eta gero, guk aurten proposamen bat ekarri dugu, proposamenak eta ekarpenak egin dugu, eta horren inguruan be ingo dugula berba. Dinot hau ze igual, ez dakit zuek erabakiko duzue, ia kontrarreplika bat egongo balitz, eta seguro egongo dala, gure badozuen egin atalka edo guk dana botatzen dugu eta gero zuek egiten duzue. Orokorrien, beste udaletxeetan gitxienez, da hemen bizen da oino untzura arte, legislature barrire arte, posera maile bat egoten da. Andalskoa, Kixonezkoa. Zuek gure duzuen bostek egin, zuek egin pakete osoa nahi duzuena, esan plantieu, untzungo dugu, da punto. Baina, eskara gu asko hemen zuk hau esan duzu, bestek esan duzu, untzungo dugu, punto. Azaldu ondo, nahi duzuna, zeuen guruzuen denpara guztia dugu zuen, este palauk edo boste edo zenbatek egingo zuen, hori galduengo da putxue bidien, horren beste gente egin ezkero, bueno, holan petxu da mazue, egin holan. Jale. Bale, eskerrik asko. Orduan, bueno, baneo, hasikonaz. Eta hasikonaz esaten, azkenien hemen gauz, ezoiko egun baten, oiko osoko bilkura deitute. Hain da ezoikoa aurreko osoko bilkuran akta ondino ez teko gule, baina denbora gaitik dala badakit. Eta bueno, hemen gauz, eta geur onartuko dozue, hobeto esan da, zeuen aurrekontuak. Eta dinot onartuko dozu ezela zeuen aurrekontuak, eta zeuen aurrekontua dizela, gure ustez, eta hori gure sensazioa da, gure impresioa da, eta holan gure dugu esan, gugaz ez duzue desertarako be kontatu. Eta ez duzuela kontatu dino danean, guk aspaldioen dela 3 hilabete edo hasi ginen zueri, gobernuen zauzien bi talde politikoeri, eskakizun bat bidaltzen, gugaz bat zartzeko, ia aurrekontuak lantzeko prozedura bat, eta non artien alko genduna doztu, eta erantzuna ezetz izan zen. Eta proposamenak bekarri doguz, 23 proposamen ekarri doguz, gure batzarretan, eta barruko lanketaren ondorioz ekarri doguz 23 proposamenak, eta geure ustez, eztabaida gitxi barik, hau da, praktikamente, geure ustez dino berriro, eztabaidari parik, ezetz esan jaku. Eta dinot, zeuen aurrekontuak direzela, ez dakigulako beste inogaz lantzeko aukerarik aukido zuen, ze partaidetzazko edo parte hartzaileek izan behar diren aurrekontu honetan,
holan iragarri zen duen web horri zen, eta holan esan dozu Iñaki, fitxa batzuk ipini dire martxan, eta inkesta bat web horretik eiteko bidiebe zabaldu da, eta guk ez dakigu, galdetu egin dugu, baina honino ez dugu informazio hori jaso, ez dakigu zenbatek hartu dauen parte, ez dakigu inon parte hartu dauen, ez dakigu zenbatek hartu dauen parte, ez dakigu zeintzuk izen diren ekarpenak, ez dakigu ze bide jarraitu daben ekarpen horrek, behin web horretik bidalita nora joan diren, eta ez dakigu ekarpen horrek txertatu diren aurrekontu proposamenien, edo ez. Tarduan ezin dugu esan, beste nolgaz partekatu dozuen aurrekontua prestatzeko prozesu hau. Eta badinot berriro, galdetu dugu, zenbatek hartu dauen parte, zeintzuk izan diren ekarpenak, zein da ekarpen horrekaz, eta honino ez dakigu, jakingo dugunala ez, be ez dakigu. Labur bilduta, geure ustez, ez diez egin, guk egingo gendun moduen. Eta hau kritika politiko bata, ez da besterik, ez doa inora. Guk ez deko indarrik, guk badakigu zein indar dekogun batzar honetan, badakigu zuek eskubide eta legitimidadea deko zuela, gure dozuena eiteko. Eta guk kritikatzeko. Eta respetu oso egiten dugun kritika bata. Gure ustez, gauzak bestera batera eiteko aukera eskaini dugu eta ez jaku kasurik egin. Baina berriro dinot, legitimatuta zauzie gauzak gure dozuen moduan eiteko. Eta ez dakit, hemetik aurrera gauzak aldatuko diren eta hobetuko diren, nik bai, naiz eta ezetz erantzun jakun, nik bai eskatuko neuke, behin aurrekontuak onartzen direnien, horren tekniko ez dan azalpen bat emotie, herriaren aurrien, saltzi ez ezetan gaztako den, elegokela txarto. Uste dut eskatu dugula batzordien eta ezetz esan jakun, baina, bueno, badinot, kritikoa gara, baina hortik eskoaz inora eta azken finen hemen gauz, zuen aurrekontu horreri, bai eskoa edo ez eskoa emoteko. Ze, guk irakurketa bat egiten dugu, bai edukinaren aldetik, bai. Ze, zuk aurrekontu batzuk ikusten dozu zenien eta partidak nundik nora doa zen ikusten dozu zenien, argi dekozu gobernuak edo udalak nora eraman gure dauen herrize. Zertan gaztetan dan, zertan murrizten dan, horrek gauz asko argitzen deuz. Toro ningo dugu, arlo-sarloko irakurketa bat zuen aurrekontuaren inguruen. Azken hilietan erakunde batez, erakunde autonomatako aurrekontueri buruz berba indogunien, beti aitzaki bardin entzun izen dugu udaletzeko diru sarrerak murrizten die, eta beraz, erakunde autonomatako edo gastuek orokorrien murriztu behar die. Eta hori holan esan da, logikoa eta dana emon aldeu, baina ikusi behar dana da murrizketa horrek ze lehentasunen arabera emoten diren. Eta hor argi ikusten da, udal gobernuenek dekon asmoa edo proiektue. Kulturan murrizten da, kirolien murrizten da, euskeran murrizten da, eta ez gaitzezen engaineu, ez da danien murrizten. Ez da aurrekontek murrizten dielako, ez tiek gastu danak murrizten. Eta bereziki kezkagarza iruditzeiaku, gobernuek edo beran osotasunien hartzen da ben erabaki bat dela. Erakunde autonomo bakoitzak beran arduradunedeko, beran lehendakarizedeko, eta lehendakari hori da erakunde autonomo bakoitzan proposamena hitzen da bena, eta beraz murrizketa honek proposatu eta onartzen da bezena. Kulturretzien aipatu dugu lehen, 1.000 euroko zorra deko fakturatan. Ezin ordaindu heltzen da urte bukaerara, hori jakine da. Eta hori gitzi balit, udalan aportazioa bajatu itzen da, horrek kulturan dekon eraginegaz, eta jakine, bai kulturretzeko eskaintzie, kultur eskaintzie orokorrien, musika eskolan eskaintzie, eta horren ondorioz jasango da bena.
Eta, batzordien bertan bai, gure irakurketa horien gendun, baina argi ikusten da aurrekontu honek ez diela errealak, ze hainbat partidatan erdize baino gehiago gazteta dau. Eta erdize baino gehiago gazteta dau, 3 hilabete eskaz pase dienien eta aurrekontu ekondino onartu barik dauzenien. Adibidez, publizitate eta propagandan 163 gazteta dau. Liburutegiko prentza, liburu eta aldizkariz katalien, ize 150 gazteta dau. Eta antzokizen ekintzatarako partidan 164 gazteta dau. Eta holan, beste hainbeste gaz. Orduen, ez dugun ulertzen da zelan onartu aldien aurrekontu batzuk irrealak direla jakine. Eta zelan mantenduko dan kultur eskaintza bat herri zen, 3 hilabetetan, olako partida garrantzitsuetan, erdize baino gehiago gazteta dagoen nien. Kirol patronatuan bebai, aurkeztu jakun lehenengo proposamenetik 1.000 euro gitzi hau inbertituko deuzu edo emongo deuz, aportatuko deuz edo dana delakoa. Udalak kirol patronatoan zerrendatu degon zien inbertsio batzuk, inbertsioak zoza ersatialen segeizenak mantenimendu lan batzuk die, danok dakigu gure kirol instalazioetan ze egoera dekogun eta mantenimendu lan horrek eitzen joateko zerrenda bat egin zan. Eta marra batez erabaki izan, 28 aurkeztute eta kuadreta euesen 28 inbertsio horretatik 10 bakarrik gauzatuko ziela ariketa honetan. Eta hori gauzatuko da, udalak, hain zuzen be, aportazioa bajatuko da bela, hori bai, herritarrak jarraitu deizela kuota altoak ordaintzen. Beste alde batetik, asko eskatzen gaitzun, eta behin da barriro adierazi dugun diru laguntzan kontu edau. Bai, hor bi aspektu dauz, alde batetik, uste dugu diru laguntza, kirol patronatuak gestione behar da bezala, eta hau argitasun, gardentasun edo deitzu gure dozun moduen horra bidien eitzen den proposamen bat da. Uste dugu, udalak bai ikusten dugu garrantzitzu da, kirol elkarte desberdineri diru laguntzak emotie, baina horrek diru laguntzak ulertzen dugu zozetarako dauela erakunde bat, eta erakunde horrek gestione behar da bela, eta ikusi zelan banatu diru hori. Eta gero beste alde batetik, aurrekontuek ikusten da bezen edonok, pentseko deu 263.000 euroko diru laguntzak emongo diela kirol taldieri, baina errealitatetik oso urrun dau. Kirol taldieri euren funtzionamendurako 35.000 euro emoten jakiez. 263.000 horretatik oso urrun dauen kopuru bat da. Beste 20.000 ekintzatarako, 55.000 euro guztira. Eta beste dana, 200.000 euro emoten die, talde jakin batzukaz dauzen hitzarmen batzuk direla eta. Eta, dinot, kontraprestazio bate gaitzik emoten diren diru laguntzak die, hitzarmen baten ondorioz emoten dienak, eta izen eta bizen adekien diru laguntza batzuk. Ez dakigu bez diru laguntzak diren, dinot, teknikoki diru laguntza dien, azkenien talde batek lan bat eitzearen jasoten da ben diru bat, baina, hori alde batera itzitze, legiek dino, ez dino guguk, izendatute joan behar da bela partida honek. Hau da, nominalak diren diru laguntzak izendatute joan bidabe. Eta hori da, gendu proposamenetako bat, diru laguntza horrek, argi agertzi ez partida orokor horren baitan, baizik eta argi itzitze, ez dakitze elkartega, ze hitzarmen hau eitzen dugu, batek dakize lanen hori agertzi, eta inungo arazo barik. Ez gendun sentimo bat berabez aldatzie proposatu, ez gendun esan oneri jako monbier, hitzarmen hau estan bier, edo beste hau, baien bier da, ez ginen horretan sartu, baina bai uste dugu gardentasun ariketa bat izen bier dela, eta hori da maiganen jarri genduna. Eta hori berabe esan onartu. Eta, egizan, ez dakigu zer dan horratzen dagoena, ez dakigu zozer kamufleu, eskuteu edo distorsione gure dan, baina benetan ez dugu lertzen gauzako betzeko eitzen dien proposamenak be aintzate sartzie. Eta zelan astu euskaltegizetaz. Uste dugu erakunde honetan gertatu dena gehiagizkoa dela. Uste dugu aurrekontu honekaz euskaltegizek agoniz biziraun aldi izango da bela.
ezin dugu lertu, uste genduen euneko batan bueltan egon dela, baina zuke ondo saldu dozunez, udaleko aurrekontu euneko 0,33 jaitsi da. Eta itzaki hori erabiltzen da, udal euskaltegiko aurrekontue euneko 15 jaisteko. Osa, guk uste dugu matematika ariketa erreza dela eta kontuek ez da bela emoten. Osa, gaztuen murriztu behar badie, ez dakit, dirurik ez dauelako murrizpen hori ulertzen dugu proportzionala izango dela. Hori bada benetako arrazoie, baina benetan euskaltegi segaz bereziki nahiko keskatute gauz. Ez gara oinaziko euskariek dekon garrantziz ez eztabaidatzen, ze uste dugu edo uste gendu meintzet horretan danok ados gauzela, baina egiz esan olako ariketak edo olako proposamenak zalantzak sortzen dozkuz. Langileen partidie euneko 8 bajatu da, holan gatza izango da bajak kubritzie, publizidadien euneko 40 jeisten da, publizidadie da ulertzen dugu jenti erakartzeko dauen bitarteko garrantzitsuenetako bat, eta bekak gero eta urrizauak die, eta iruditzeaku aurrekontu honek euskaltegiz egitzenak ahiltzera kondenetan dabela, eta emoten dabela lehendakarize berari be ez dotzola asko arduratzen, edo ez dotzola. Zuk onartu dozuz, Marisa. Bueno, nik erakunde autonomo bateak zazio orduko nik gure neuke... Baina, parkatu momentu txobaten etxuko. Bai. Ez... Gero bestela. Galdera bat... Eureke lauk etxen dugu edo bostek, endizila, gu, deku nokein gero bierba da, gero hau gengo duzu. Nik lehenengo galdera bat gizartekintzako arduradunari leireri aurrekontu orokorretako gai bata, eta jakin gura dugu zer dela eta bi zerbitzutan berdintasuna eta adizioetarako prebentzio zerbitzuan jarrita dagoen dirue ekainera artekoa bakarri dan. Hori errebu eta galdera izango da, gu aurrekontu egaz gauz, eta horrek egon da komisioak egon dire, ogasun komisioak egon dire, horrek erantzun egitzeko eta galdera egitzeko. Neuk erantzungo, bai ez da gondoinde. Edo gura zuzuken, bai eskoaz hor jokoan etxen gauz, aurrekontu egaz berbaitzen. Da ez, horrek galdera dire, ogasun komisioan dana egitzeko eta ondo azaltzeko. Da, nik ez da zelan ez dozu zan, Endoguz. Endozuet, erantzun euko duzuen, haitxe. Bai, agentek ez, Jose Mari, ogasun batzordie... Ez, esan zuek, honek hau egin dugu, ze badakizue. Ez da? Honek hau egin dugu esan. Ez hori galdera erantzun de daue ogasun komisioan. Nik ez dakit zergatik emoten daben horrelako kalambrea galdera bat egiteak eta erantzun bat ez emotea ben, eta ninotzun nienago ogasun batzordien, leire bera ez dago, leire da arduradune, ni tokatu dira eta arlo sozioekonomikoa, eta horregaitik esan da galdera zuzena, baina horren beldur bagara, ez dute erantzunik espero, baina uste dute ogasunen esan zala, zerbitzu hauek asmoa dagoela mankomunitatera pasatzeko edolakoren bat, eta nik jakingo edotena da, zinez gaitza egiten jata olako erabaki bat hartzie, eta gainera hemen da mankomunitateko lehendakariz edan nana bebai, eta nik argitxun guren eban osoko bilkura honetan, ze uste dut, zerbitzu oso importantea direzela orain 20 urte inguru, 21 urte inguru martxan jarri zirenak, geu jarri gendu zen martxan garai horretan, eta oso zerbitzu ona emoten dabenak. Orduan, ez dakit orain mankomunitatetik posibilitaterik egongo dan zerbitzu hau emoten jarraitzeko, edo zelan dagoen egoerie, eta nik benetan gure dut erantzun bat jakiteko hori ala dan ala ez. Bueno, nik... Ez dute, Jose Mari, parkatu... Osoko bilkura bat dauenien, orden bide, hau ez da tabernie. Da tabernako munduen
hemen ez gauz. Hau da, apurtxue serioa ba. Da zuek lauen artean gure zuen lauen artean, da kaldera pein da erantzun egoeko duzu. Eze, oin erantzun, erantzun goiatzue, amendik altze baina. Vale? Beitu, nik ez da nik erritmoa markatu gure dodala, Jose Mari. Benetan, nik uste dute argitasuna eukitzearen aldera egiten dodan galdera tiezela, baina, bueno, ez baduzu erantzun gure, ez da ardure. Nik, jarraitu. Begoña, jarraitzu, da, bilurrek ez dau, kalambrerip ez dau. Osea, que jarraitzu dagoen tranquil, ze hemen geuzia elektrikoak ondo iminde dauz, bale? Orduan, esan guren eban, bi zerbitzu hauek egiten dauen lana, igual ez da horren beste ikusten, egiten diren obrak eta lorea beste ez dire ikusten, baina zerbitzu oso onak eta herritar askori iristen direnak. Herritar, erakunde, eskola eta barri. Nik galdetu dut, teknikarizek eurek ez dakite zer gertatuko den, despisteta dauz, eskolatatik badaki da bizela galdezka, esaten eurekin programa batzuk urtean zehar egiten diren programa jakin batzu diez, eta barrezek eta urtero egiten diezena, eta eskolape badabiz galdezka ber zer gertatuko dan, egongo dan ala ez da egongo zerbitzu hori, eta momentuz ez da erantzunik. Orduan nik horregatik galdetzen eman, itxalongo dut beste askanengo arte, edo nonok esaten badozten, egia dan, mankomunidadetik emongo denan. Eta den, bueltatuta erakunde autonomoetara, orain arte entzun dugun zera egoera eskasa izan bada, oraingoan nik lanbide hastapena eta behargintzan inguruen nengo berba, eta honek rankin honetan uste dut zapelduna dela. Nik uste dut bi erakunde bakarra da, baina bi zerbitzu desberdindu aldiezen bi dira, batetik lanbide hastapena eta bestetik behargintza, eta baina bizek dauze krisi egoera baten. Nik ezin badu galderarik egin, nik joneri gure nutzan galdetu, baina bueno, bakarrik hausnarketa, ez dut galdetuko, Jose Mari, tranquil, argi geratu eta ez dodala erantzunik jasoko. Atzera aparkatu, esango zut. Gauz puntu gai baten da udabetzeko eurtongo aurrekontue. Erregoek eta kaldera gero dauz. Aurrekontuen... Ulertuta geratu da. Nik gure kaldera bat oneri, Marisa beste bat, horre dire erregoek eta kalderak aurrekontue eitzen gauz. Horren azalpena. Zuek zuen iritsi emon, zuen planteamentuek egin, jentik telebistan ukus dizen ze plantietan dozuen, eta hemen, ogasun zailako presidente danak, azaldu deuz zein dan aurrekontue. Eta zuek zeuen iritsie, da zeuen atxakiziek eta zeuen pegak emini, eta zeuen nahi dozuena. Baina ez galderak eitzen, hasi, zuri hau, Marisa zuri bestie, Nerea zuri beste gauze bat, Arari beste bat, ez. Ni petzen dut xeridade bat bidala, gaizek tratetako. Bueno, seriotasunagaz jarraituko dut, orduan, ez da esan asmoa Joni ezer galdetza, Joan izatea galdetzeko egon naizela, baina enoala galdetzera, obviamente entzun dugunagatik. Baina, bueno, esan gure dut, zerbitzu hauek direla udalaren esku dauzen baliabideak, udalaren ati ezena bakarrik, eta honek emoten dau zerbitzue paroan dagoen herritarrari, enpresak atenditzeko dauz, ekonomia sustatzeko dau, eta emoten dau hiltzen utzi gure dala, ez dakit, urteetan zehar ikusi dan berakadagaz, ez dakit dora doan, baina emoten dau dinote, hiltzera doala. Egoeraren datu batzuk, adibidez, lanbide hastapena urtietan dau eraikin horretan, eraikin desastroso horretan, ruinoso horretan, urtero errebindikatu dugun gauza bata, hori ia noiz emongoiakon zerbitzu horri duintasun bat, ez da accesiblea be, jente nagusia joan alda horretara daukan prezioen gatik, eta badakit erantzuten bat erantzungo doztiela laster doazela aldatzera lehen zera izan zen zentro horretara, baina hori aurreko legegintzaldian behentzuten gendun eta ondino eraikin zahar horretan dauz. Hor, zuzendari baritau soin urtiek eta irakasle batek egiten dau lan hori, zuzendari lan hori. Behargintzara bagoaz, egoera are txarragoa da.
behargintza da, bueno, hori, herritarrak paroan dauzen herritarrak atenditzen dauen gure udal honen erakunde bat, eta hor, azkeningoko urteetan, zuzendarize jubilatu da abenduen, momentuz ez da ordezkaririk, eta abenduen urtarrien, momentuz ez da ordezkaritzarik, eta ez da mugimenduripe ikusten horren ordezkaritza egiteko prozesua azteko, horrek administrazioak danok dakizue, ez badakizue, prozedura badeko eta nahiko luzie izeten da, prozedura hori bebai. 6 langile izatetik 3 langile izatera pasatu dira, falta da formakuntzako irakaslea oinurtiek, falta da enplegu enpresa teknikari zebe bai, ez da, eta nizel espera, antza, ondino zerbitzu hori pertsona bat kontrata, zerbitzu kontratu bat da puntuala eta portzentai baten orain dauena, eta esan dodana, 3 pertsonak egiten dabe, lehen 6 pertsonek egiten ebiena. Uste dut hau ez dela zerbitzu duin bat eta batez be, 12,27ko paroa dagoenean herri honetan, ekonomia sustatzeko horretarako dagoen erakunde bata, eta 3 pertsona hauek ez dute abasto esaten da erdaraz emoten, ez dute emoten gehiago, dana aurrera eramateko, eta jakinguren eban, ze asmo dagoen hori zuzentzeko. Bueno, aurrekontuen ganin gehiago? Bai, nik hori, oraintxe esan dabe moduen, zenbakizek ez dabe gezurrik esaten, eta argi izten dabe zein dan helburua. Erderaz esaten da moduan, los números cantan. Los números cantan cuando alguien quiere entender cuál es el proyecto que tiene un gobierno municipal para su pueblo. Porque estamos hablando aquí de presupuestos de crisis, de presupuestos de recortes, y claro, en qué se recorta y en qué no se recorta, pues aclara mucho qué es importante y qué no es importante. Como acaban de explicar mis dos compañeras, todo lo que tiene que ver con dar servicio a los ciudadanos se recorta la cultura, se recorta la aportación a la Casa de Cultura, que sabemos que nunca llega para pagar las facturas a final de año. Se recorta la aportación al Euskaltegui, se recorta el patronato de deportes, y no hay más que ver cómo está Urbieta y cómo está Santanape. Y se recorta el centro de iniciativas profesionales, como bien ha dicho Bego, cuando hay un 12 y pico % de paro, se recorta algo que es fundamental para la creación de empleo, y se recorta. Si sumamos los recortes de cultura, deportes, euskera y promoción del empleo, se recortan casi 170.000 euros comparando con los presupuestos del año pasado. Todo en servicios para la población. Y se baja también en asistencia social, hasta el punto de que van a desaparecer. Si aquí no nos dicen lo contrario, el servicio de prevención de drogodependencias y el servicio de igualdad desaparecen, y no porque desaparezca la necesidad, sino porque se acaba el contrato, y ese sí que no se va a renovar. En nuestra propuesta, en la que presentamos, teníamos una propuesta de internalizar y estabilizar esos dos servicios, hacerlos directos por el ayuntamiento mediante la contratación de las personas que los dan, pero se nos ha dicho que no, y se nos ha dicho que tal vez van a pasar a la mancomunidad de servicios. Desde luego en el presupuesto no se refleja ese incremento de gastos para la mancomunidad. Eta Iñakik esan dauen moduan, lehenengo kapitulon bebai, murrizketa eta 200.000 euroko murrizketak. Langileen soldatak ordaintzeko den partida honetan, murrizketa tauz. Eta murrizketa tauz, ez dizelako kontutan hartzen, bate joka dauzen gauza bi. Alde batetik, langile publikoen soldaten igoera etorriko da, instituzio desberdinetatik eta udaletxetara helduko da, aurtengorako espero da, eta ez da kontutan hartzen 3 urte luzez lantzen ibili garen balorazio mailan ondorio ekonomikoak. Hor badoz lanpostu batzuk balorazioen ondorioz ekarpen ekonomiko bat eukingo dabinak, eta ez da kontutan hartu.
Ez da kontutan hartzen, udal langileen eta erakunde autonomoko langileen arteko ekiparazio salariala, hori da mai horren helburuetako bat, eta hori ez da kontutan hartzen, eta horretik, horlan bajatu alda aurrekontue. Eta hemen esan da moduen, bajak ez badire kubritzen, oporrak ez badire kubritzen, jubilazioak ez badire kubritzen, eszedentziak ez badire kubritzen, eta gero langile bati ez dago kizon funtzio batzuk ipintzen baiako zen, bai, ez da zertan igon bihar, eta hori, murriztu egiten da. Desde luego, el sueldo y las dietas de los que estamos sentados aquí, eso no baja. A pesar de que unos están en el máximo, eso no baja. Hemos pedido reiteradamente, y en la propuesta de este año también, que se bajen los sueldos de los que nos sentamos aquí. No toca bajar eso. Entonces esas son las partidas que bajan. ¿Y cuáles son las partidas que se mantienen y las partidas que suben? Pues la de reparación de aceras y la de jardinería, la de los ladrillos y la de las flores. Suben, sí. Y ahora mismo en este pleno, los partidos del gobierno han aprobado hipotecar 500.000 euros al año en una empresa que nos va a dar un servicio de obras, de unas obras que todavía no sabemos cuáles son, no sabemos si serán necesarias, si serán prioritarias, si serán urgentes o si serán un capricho. Y no sabemos porque nadie hace un estudio de las obras que son necesarias, pero desde luego ese 500.000 euros al año lo hemos aprobado hoy. Loretan eta baldosetan. Hor mantentzen dira gastuak eta murrizten dira langilerian, zerbitzuetan, kulturan, euskeran, kirolean eta murrizten dira gizarte zerbitzuetan bebai. Eta enaz geldituko gure proposamen batzuk aipatzen, ze bate pentsa balde, honek ze proposatu dabe eta gu gauza batzuk proposatu duguz, 23 gauza proposatu gendu zen, eta esan dute moduen, eztabaida gitxi askoriparik, atzera bota dire. Por ejemplo, hemos propuesto destinar 10.000 euros para adaptar los semáforos a los invidentes. Colocar un cacharrito que haga pi en los semáforos para que los ciegos puedan pasar la calle con seguridad. Se ha dicho que no. Hemos propuesto una pequeña partida para adaptar los parques de juego para los niños y niñas con movilidad reducida. 12.500 euros para comprar unos columpios especiales, ume horrentzako eta ezetze zanjako. Proposatu dugu, parke eta umen jolas tokiak estaltzia. Euria egiten dauenean, tamen euria asko egiten dau, herri askotan dabiz hori egiten, 52.000 euro horregaz hasteko, eta ezetze zanjako. Hemos propuesto garantizar el servicio de drogodependencia y el servicio de igualdad de manera estructural, internalizándolo. Y se nos ha dicho que no. Hemos propuesto realizar un estudio, un plan para de que una dichosa vez, sin esperar a las diputaciones y los gobiernos que van a venir pero nunca llegan, hagamos un plan para revitalizar nuestra zona industrial. Porque eso da vergüenza, da pena y da pánico, y también se nos ha dicho que no. Hemos propuesto también aumentar la seguridad del Bidegorri, del tramo que ya está hecho. Los 180.000 euros que conseguimos en la legislatura anterior, en el 2014, con una subvención del Departamento de Medio Ambiente, hemos pedido que se destinen a poner señales, espejos y a hacer algo en esa salida en Correos, que cualquier día se va a matar a alguien, porque Correosetik urtetan duzunean Bidegorritik total saldute saus. Y en vez de eso se va a hacer una acera en Mesticabaso que le pondrán unas rayas rojas para que sea un Bidegorri. Es una cosa de lujo que va a ser muy bonita, pero desde luego aumentar la seguridad a los que andan en bicicleta, yo creo que no. Eso tendrá que esperar. Hemos propuesto también mejorar las aportaciones a la Kulturechea, al Euskaltegi, al CIP y al Patronato de Deportes, para garantizar los servicios de calidad, y también se nos ha dicho que no. Guretzako argi dauz zeintzu diren gobernu honen lehentasunak, lehen esan dut, lorak eta baldosak. Eta pertsonak beste
maila baten geratzen dire. Hau guzti hau esan da, desde luego ez tozu esperoko, baiezko botoa. Gehiago badeko zu ezer esateko? Momentuz ez. Teknikoari buruz. Hauen genuen berba Arletegaz, berak galdetuzten, eta nik uste espliken otzola bere momentuen. Baina, bueno, a ber, berdintasun eta drogodependentziako teknikariak urtien zier diru bat kostetan dabe, eta batez be, eta begoak esan daben moduen, eskolatan, institutotan eta lan asko itzen dabe, eta adibidez barrutia eta institutora etorten dire alboko herriko jende ume asko, ume eta jende asko. Orduan, gure pentsakera izan da, jake Gernikak pagatzen, ordaintzen daben osotasunean zerbitzu hori, gure eskaera zen beste herrietakoak be aportatzea. Hori zer nahi banezan, mankomunitatean barruan, aportazio bat eukitzie herri bakoitzak. Gastu horri, ze ganerat eurek teknikariak esan da, eurek esan doztie, normal ikusten dabela, ze hitzen dabela lan asko beste herrialdeko jende askogaz. Orduen, guke pentsa dugune da, kontratazio barri bat egin, eta Gernikak bere partea ordainduko dabela, eta mankomunitatetik engo dela beste parte bat ordaindu, eta emongo dela zerbitzu bardina, baina tanok aportatuaz. Bueno, oin, barkatu. Ez que gauza bardineri buruz da. Bueno, eta hori apurbet argitzeko jakin daizuen beste herri batzuetako alkate eta korporazioak eskatzen da bizela zerbitzu hau emotea mankomunitatetik. Mankomunitatetik momentu honetan ikusten da uneko une ezin dalaen, baina bideratzen goaz azken momentuan edo azken apurka-apurke uneko unea mankomunitatetik emotea. Ze ikusten dugu eta eskaera tauz beste leku batzutatik zerbitzua gure dela emon fundamentuz eta ez gaur egun emoten da moduan eta gainera leirek esan dabe moduan euneko esteitzen batekoa beste herri batzuteko biztalegoa izaten da zerbitzu honetatik atenditzen dana eta gehien bat ikusitze eskaera eta usela beste udaletxe batzutatik. Bueno, nik euskaltegikoa esan dozuena ez dut itxi gure bertan bera, ze mondan irudize, nire iritziz izen da apurk bet euskaltegize buruz bera izten dugula. Osea, ez dugu zela euskaltegize deko zen beharrizenak bidan moduen betetako. Lehenengo eta behin esango dut, hau guk eroan gendun proposamena ez dala nirie. Nik eroan aben proposamena eztabaidatu zen eta onartu zen idazkarizek, irakasleen ordezkarizek, horko zuzendarizek, euskaltegikoa eta neu barne. Murriztu egin dela? Bai. Alde batetik, esan dozuena, matrikulazioarena, matrikulazioarena ez publizitatearena. Publizitatea, badakizu edeko gula kontratu bat guk hitzagaz, hitzarmen bat, eitzen dana diru partida bat ordaintzen da metalikoz, eta beste partida bat prensan edo esan gure dutzut publizitatean. Orduen nik hori publizitatea euskerakoa erabiltzen dut euskaltegirako. Euskera engitutzu hau bigarrezeten da, euskaltegi zein gehiago. Beste alde batetik hor dago remanente bat, erabiliko duguna ordezkapenak eta beharrizen guztia beteteko. Horregaitik esaten dutzuet, tranquil, euskaltegi ze funtzionatuko dugu behar da moduen. Esan gure dut bebai, orain dela urte bi, hasi ginela euskaltegi zen matrikulazioaren igoera hasi gendun. Euneko 50 igon zan matrikulazioan, ikasle kopuruan.
eta eurten mantendu egin da 50% hori. Batzutan, intentzio onagaz, baina katastrofismoa botaten badugu, jentie eurrerantza bota beharrekoan atxerantza botaten dugu. Bai, egonda murrizketa bat euskaltegi zen, bada murrizketa kontrolatua, dekogulako remanente bat. Ostera, euskeran ez da egon murrizketarik. Neuriek ez dira, neuk manejaten ditut bisek. Orduen, publizitatea erabiltzen dut, gauza baterako, remanentea dagoenez euskaltegi zen, remanente hori manejako dut beste gauza batzuetarako, eta mesedez esikaratu jentea, eta matrikulatu daitezela hainbat eta gehiago. Zeuneko 50 baino gehiago lortzen badugu eurton, askotaz beto. Kanpainak oso onak egingo duguz, aleginduko gara, eta ia saltzen dugun produktua. Merezi duta. Eskerrik asko. Erantzun bat falta. Bueno, erantzun emuzu? Vale. Bego, esan zune, niri benetan mineen joz. Segaitxik, ze botazuz bat abestien atxien kriston guzurrek. Da esango txut, zuzendari barik urtiek, zemat urte? Daro aguz? Egintot, beriztu egintute, lanbidaztapena batetik eta bestetik behargintza, bi zuzendari falta dira. Mesedez, erantzute taberran gauzela, sale? Bale, zemat urte? Jon, jarretxu. Gero, esan dozu zuzendarize jubilatu zala abenduen, urtarrien, zuzendarize jubilatu da otsailaren 28 zen. Bale, eta horrek emondozku aukera bat, dekogu aukera bat, ointxe beste enfoke bat emoteko. Da hor gauz, bilerak eitzen, astero, eta daukegu proposamen bat. Eta txarrera bari zerdan, gaur ez dago, ezta? Baina informazioa inzuen galdera guztizek badeko zuez. Orduen, amen agertzie, esaten ez deko zuela, ez dut ulertzen. Eta nahi badozun, urrengo junterako, ekarriko dugu informe bat, zelan dauen dana, eta horrukiko zuz erantzun guztizek, eta ikusiko zu esan duzuzenak, ez dauzela ondo, esan da, ze ez gauz, zuzendari barik urtiek, ez da tarte txiki bet, gauz, prozedimentu batzutan, pliegoak nahi dugu zelain, zuen aportazioak itxaroten, urtarrietik, ez dozue bat abezein, eta horrek esatien niri mina itxegoz, bego, benetan. Batez be, mindute sentitu bada jon, sentitzen dut, ez da zure, nik egoeri erakutsi dut, argazkiz egin dut. Eta ez dut gezurrik esan, gezurrik ez dut esan, hilabete baten edo bestien, igual okertu nahi, esan dut bi zuzendari falta direla, zipekoa da bat, eta hori ez da atzo jubileo edo ez da atzo desagertu, eta beste bat falta da, behargintza. Bueno, dana dala, egoeri da, 3 pertsona dauzela, eta ja behargintza zentratuta, 6 lana egiten. Eta zuzendari zen lanak banatute 2 artien. Hori egoera reala da, hori da, bai? Eta gero, leirek esan dauenari, eta bueno, apur batan ape argitzu dozt, nik dakitela eta kezkatu egin nahi zuen erantzunegaz. Niri bardin dozt, zerbitzu emoten badaman komunidadetik edo udalak zuzenien. Bai salatu gure dut, azkenengoko legislaturan gobernuan geundela eta negoziazio mailan zerbitzu amaitzen zen, eta ni proposatu neban, Iñaki bertan negoan, eta ni proposatu neban zerbitzu hori urtebeteko luzapena egitea bakarrik ze hori mailari eskatu nozun konpromisoa eta ataren baten egongo da jon, imaginatzen dut, bi zerbitzu horiek estrukturalak ikusten genituela 20 urte eta gero, udalak zuzenien eman beharrekoak, eta mailaren konpromisoa eskatu neban eta baiezkoa atera zan mai horretan. Ataren baten egongo da, hori ez da bete eta ez da beteko ikusten dudanez. Baina bai, kezkatu nau gauza batek. Mankomunidadeak emon behar badau,
orain 3 pertsona dauz, hor, bi teknikari eta psikologak ematen dauen beste rekurtso importante bat. Ez da bakarrik eskolatarako, da elkarte, erakunde, eta hainbat tokitan, eta herritarrari be emoten jako zerbitzu hori. Oso zerbitzu importantea da. 3 pertsonen artean Gernikakoa justo eta gehiago beharko leukie. Eta esaten doztazue, ez euneko nien, ze uste dut mankomunidadean atxartozpanago, herri batzuetan esan dabela, horrek asko igotzen dauela aurrekontue eta ezin dabela ordaindu, nik hori daukatu lertute, baina ala espada esangoztazu, baina ala eta guztiz betanak ados egon dabe, prest egon dabe ordaintzeko, ezin da eskualdeari emeretzi bermioken duta, emeretzi herriri emon, pertsona bardinegaz, kopuru bardinegaz. Eta esaten zue, ez ariela uneko unera ailegako. Osa, zerbitzue murriztu egingo da, argi dago lan bada, murriztu egingo da eta ez da kalitatez emongo. Ez da kalitatez emongo. Dana dala, bueno, denporak esango da, bila betetara gauz. Ekainien amaitzen baiakie zer gertatuko da. Ekainetik aurrera egongo da zer. Bueno, lehenengo eta behin ni heldu nintzenien egon zan bazio hori, eta zure ardura izan zan justarina, osea, que igual oin bardine paseko da. Baina, beste gauza batetik, nabiena esan nahi dutena da, 3 pertsona dire, eta nik ipindot adibide moduen eskolak. Baina, bai psikologak zein bizek emoten dutze, ja, ontze bertan, eskualde osoari zerbitzu hori. Hori nau esaten. Zerbitzu hori eskualde osoari emoten dabiz. Bai psikologak, ze beragaz eukin dutez elkarrizketak, zein bizek. Eta nik eurei kometen notzanien, oindala urte bat edo, ia zer iruditzen jaken mankomunidadean sartzea, esazten logikoa ikusten dabela, ze ja emoten dabe eskualde osoari zerbitzu hori. Bakarrik Gernikak ordaintzen dabela hori dana. Eta gure ustez, hori, 20 urtetan emon dugu, holan izen bihar zentalako, bai, hain pentsetan dugu beste herriak bai, emon behar dabela euren aportazioa. Eta hori da, pentsetan dugune. Eta Arlete Gazin emanien berba, niku ulertu neban, berak ulertzen dabela hori. Zeia, dire, 3 pertsona, ontze momentuen, ez eskolana izen da, adibide logiko bat, ze uste dut, dana jakingo dabela, zelan barruti, edo institutoan, gehizena direk, Gernikaz kanpoko ikasleak. Eta izena adibide bat. Bai, eurek emoten dabez, horre zerbitzuak eskualdeko jentieri. Batez be psikologak. Pertsonal bardinarekin emongo da 17.000 biztanleko herri bateri moten jakona, 30.000 inguruko hainbat biztanleri, emongo da, bardine? Esaten gauzena da, emoten dauzela. Bueno, esan usetu den gauzi eta hau gaize zelan galdu den, zelan galdu den lehenengo bider, intentzia hongo zan horan apurtzeko da zelan galdu den. La carrera del Tour se ha roto. Bueno, nien azartzen deskalifikazioatan ez dan bez. Baina, bueno, zuek plantio zuena da totalmente tremendista, ilune, ezalei udebarzi ez dala, honi ilunetan gauzela, eta kalien trugoi eta eusi dala. Ba, ez da holan. Ba, udebarzi da, egun edarren dugu eta udaletzi ondo dabil, ondo. Da guk amenetzen du lan, ilusioagaz, da gogoagaz. Baina, bueno, oposizioak deskalifikazioatan sartu bideu batzuetan. Ba, bueno, ondo da. Nik euse pare bakarrik da gero, azalduenko eta putxo laburpen batenko eta aurrekontuena. Horre bulik esan deu. Bueno, begoina zuk esan zu kalambri eta bilurre. Hemen ez da kalambrerik, ze geuse elektrikoak ondo da eta bilurrek ez ezarako ez. Geusek txartu etxeko guinbida bilurre ondo etxeko ez. Da gu geusek aregia etxen du ondo etxen. Buli, zuk esan duzu, hemen jarritzen garenak
komisioak eta kortatu zupe bai. Da ez duzu bueltan emon bat berabez. Dieta guztiek bardin beste moduen koberduzu zeupe bai. Bardin. Eta ganera, nobedade moduen, igual astute hongo da, oposizioa lehenengo biderdeko liberatu bat Gernikako herrizien. Horrek eusek esateko. Ze hemen jartzen garena, kobretan duguz dietak, eta soldatak, eta dara, zupe bai, da bueltan ez duzu bialdu ezebez. Se practica con el ejemplo. ¿Vale? Y encima habéis liberado a una persona. Lo que nunca ha tenido la oposición. Muy bien. Yo dije entonces también que está bien, porque se puede. Pero echar a los demás el polvo y uno estar, no sé, haciendo la primera comunión, pues tampoco. El tema del servicio de la mujer y de drogodependencias yo creo que ha quedado claro. Hay un servicio que lleva muchos años, un servicio que es necesario, pero que se da a toda la comarca, menos Bermeo y Ajánquiz, a todos los demás pueblos de la comarca. Y Gernika paga el 100% y atiende escuelas, y en las escuelas de Gernika hay niños y niñas y jovencitos y jovencitas de todos los pueblos de Busturialde, de todos. Y se da a todos. Y entonces, si los demás servicios están mancomunados, un tema importante y sensible como también es ese, ¿por qué no va a estar mancomunado? Entonces se acaba el contrato el mes de junio y espero que la mancomunidad saque el contrato y que siga el servicio como hasta ahora, o mejor. Con respecto a lo que ha dicho Irati de deportes, todo estamos haciendo mal. Ahí está el presidente del Patronato de Deportes y yo creo que lo estamos haciendo bastante bien y yo estoy contento de cómo lleva el Patronato de Deportes John Lejarraga. Y el año pasado, el 70% de toda la maquinaria, bicicletas, gimnasio, ¿cómo se llaman esas de correr? Las cintas, todas nuevas y de última generación, con un presupuesto de 204.000 euros. El 70%, no vamos a estar comprando todos los años, nos falta el 30% y este año haremos el 30%. Se hace una regla de 3, si el 70 son 204.000, el 30 son un poco menos, no, bastante menos, pues son 87.000. Entonces el Patronato de Deportes, que tiene 55.000 menos que el año pasado, pero tiene que gastar, en vez de 204.000, 87.000. O sea que va mal. No, el caso es que hacemos las cosas con cabeza y con sentido común. Con sentido común, que es lo más importante. Bueno, y sin ir a la materia, sin ir a la discusión, yo sí voy a ir a la materia. Aquí Iñaki ha hecho todo técnicamente, hablar de un presupuesto es muy denso, muy pesado, porque son muchos números, muchos capítulos. Él ya ha dicho el presupuesto de cada organismo autónomo, cuál es, y el del ayuntamiento. Y yo creo que ha especificado bien, pero es denso. Entonces, lo que está claro es que tenemos menos ingresos que el año pasado. ¿Y por qué tenemos menos ingresos? Tenemos menos 156.374,98 euros menos. ¿Por qué? Porque la Diputación recaudó menos el año pasado y entonces la aportación de Udalkutxa que se hace a todos los ayuntamientos, al de Gernika, al de Bermeo, al de Moravia, a todos, a Bilbao, a todos, es inferior. Uno de los motivos. Pero luego en el capítulo 2 de gasto corriente, que hay muchas partidas, hay dos partidas muy importantes. El año pasado se hizo la adjudicación, que se había terminado el contrato, de la limpieza viaria y recogida de residuos, que recuerdo que Gernika tiene escoba de oro y que el año que viene vamos a ir a por la de platino, porque queremos un pueblo limpio. Entonces se hace esa adjudicación y, como sabéis, todos los camiones son nuevos, las barredoras son nuevas, toda la maquinaria es nueva y eso tiene una amortización. Entonces se va pagando en 8 años, porque el contrato es 8 años más 2, más 1 más 1, ¿no? Y la amortización de tener todos esos camiones nuevos, esas barredoras para sacar menos ruido y que haya más calidad en la vida social de Gernika, que aún así
siempre habrá ruido. ¿Eso qué cuesta? Pues casi 234.000 euros más. Una partida fija que sube. Gastos menos, o sea, ingresos menos, algo más de 156.000 y casi 235.000 más para esas amortizaciones. Y luego, aparte, otra partida del capítulo 2, alumbrado público, más energía eléctrica, calefacción, limpieza de las escuelas públicas que tiene obligación el Ayuntamiento, Allende Salazar y Barrutia, y las dependencias municipales, Centro del Jubilado, la Policía Municipal, el propio Ayuntamiento. Eso es casi 70.000 euros más que el año pasado. Ahí está en el presupuesto. Entonces dices, menos 156 y pico de ingresos menos, más dos gastos fijos importantes más, estamos hablando de más de 460.000 euros menos. Entonces, eso habrá que distribuir en el conjunto, priorizando cosas, porque no vamos a gastar más de lo que disponemos. Tenemos que administrar bien lo que tenemos y para eso está hecho ese presupuesto, que no nos gusta a nosotros tampoco, nos gustaría otro, pero tienes la cantidad que tienes. Nos gustaría tener más disponibilidad, como había hace 10 o 12 años, ahora hay menos. Pues hay que gestionar también esta crisis. Bueno, y yo lo que voy a hacer es algunas partidas para que no se desvirtúe y la gente se entere en qué gastamos el dinero del pueblo, porque este no es dinero de los que nos sentamos aquí, es de todo el pueblo. Y a nosotros nos han puesto aquí para gestionar correctamente, lo mejor posible esto. 1. Como se ha hablado aquí de sueldos más seguridad social, más el Carquideza, 4.662.000 euros. Capítulo 1. Esto no es de todos los empleados del Ayuntamiento, es solamente de los quedan aparte los organismos autónomos. 61 personas de organismos autónomos no están en esos 4.662.000. Y eso es el 27,5% del presupuesto. 2, como he dicho, la limpieza viaria, que es muy importante y todos los años hago hincapié que tenemos el dinero que se gasta es de todos, más de 3 millones de euros, 3.024.658,52, de 100 euros el 17,71, y ahí tenemos que participar y colaborar todos. Y a los niños decirles que no tienen al suelo, porque los niños son niños y las niñas, y enseñarles para que, después de hacer todo ese esfuerzo, que no estén las calles llenas de plásticos y de cosas de ese tipo. Alumbrado público, que he hecho mención antes, dices, hombre, están iluminadas las farolas de las diferentes calles en Guernica, ¿qué cuesta al año? El presupuesto de este año es 415.500 euros. ¿Cuánto es de cada 100? El 2,44%. Deportes, que se ha hablado aquí de deportes, 55.000 euros menos que el año pasado. Pero después de haber gastado el año pasado, lo que he dicho antes, el 70% de la maquinaria nueva. Este año solamente el 30%. ¿Y a cuánto sube la aportación? Aparte del patronato de deportes a los clubes deportivos del capítulo 4, casi 1,5 millones de euros se destina en este pueblo a deportes. 1.479.193,03. Y a cultura, 1.436.719. Entonces, la suma de cultura más deporte, ¿cuánto es? El 17,17% del presupuesto. ¿Que nos gustaría disponer de más? Sí, pero es de lo que disponemos. E intentamos gestionar como es debido lo que tenemos. Acción social. La aportación a la Mancomunidad de Servicios Sociales, que no ha variado, es la misma cantidad. Y otros gastos de acción social, 672.689,20. El 3,96% del presupuesto. La limpieza, la energía eléctrica, de lo que he dicho antes, de escuelas, de dependencias municipales, 645.600, el 3,8%. La aportación al museo, el Museo de la Paz, como sabéis, hay 3 patronos, Gobierno Vasco, Diputación y Ayuntamiento de Guernica, donde el presidente de ese patronato o esa fundación es el alcalde de Guernica.
los tres por partes iguales para abrir esa puerta, cada uno pone 110.000 euros y el Ayuntamiento de Guernica, y estamos contentos de que funcione y además hay cada vez más visitas. Y es una cosa buena que Guernica tenga ese museo ahí. Que podría ser un poco diferente, pues igual para gusto están las cosas, pero funciona bien. El Bidebusa, el autobús urbano. En Guernica no se cobra. Hay un autobús urbano que funciona muy bien, tiene muchísimos pasajeros y la gente de edad, sobre todo, agradece. La gente que viene de Santa Lucía o de Lorategueta o de cualquier sitio. Y nos cuesta 75.000 euros. Y ese es un servicio que se da a cambio de no cobrar nada. ¿Por qué? Porque ya se pagan impuestos en otras cosas y nosotros podemos dar ese servicio gratuito. En euskera, que se ha hablado en euskera. Pues para actividades y aportaciones al Euskaltegi, 339.881,44. Pero, dejando el Euskaltegi al lado, el servicio de euskera del Ayuntamiento, las personas que hay, por supuesto, hay que pagarles. ¿Cuánto cuesta? 220.894,51. El conjunto de las dos cosas es el 3,29%. Gu euskeriaz eskaraztuten. Ez horixe. De euskeriek, Marisak ondo azaldu deu, da beran aurrekontu edeko. Da hemen, batzutan manipuletako edo ez daiz ereitzeko ibiltzen dieko bajatun duzu hemen. Ikasle gitxea badao lantzimin, irakasle gitxea biherri zina izaten da. Lantzimin, dinot. Y vamos al capítulo de inversiones. Voy a decir, pues, 9 o 10 cosas. Una, Umien Jolasak. Como recordaréis, el año pasado, los juegos de niños cambiamos los de la plaza de San Juan Ibarra, porque todos a la vez no es posible. No es posible todos a la vez. Y este año, en las reuniones de barrio, que sabéis que se hacen, y se hacen desde que, yo por lo menos desde que soy alcalde, se hacen en 6 barrios de Guernica, y asiste una media de 300 personas para arriba, de media, y nos hacen muchas aportaciones. Y yo estoy encantado de ir a los barrios y escucharles, porque te plantean cosas de su barrio y cosas del pueblo. Y vamos en la medida posible dando respuesta a eso, pero no es nuevo, 9 años haciendo eso. 9 años haciendo eso. O sea que parte hartzaile naturela hori da, jentia egon, da 50 hirurogei pertsona ukin, batzutan igual gitxitxua, beste batzutan gitxua, da entzun, da fitxakein, eta erantzunek emon, da hori itzen du. Hori Umien Jolasa, imengu hor ospitxelen eurrien dauzuen etxe bizitzak, Lorategita eralego baina baina un parke badau. Da zelako kalidadie, zentroko moduen, guk tratetan du berdine alboak eta zentroa berdin, ze derecho berdine dekez, obligazio berdine, derecho berdine pe bai. Gero, eskolatan, Allenden da barrutin. Hor zeitzen du, urtaro, mantenimentu eta horrek geuse bat, aparte, bigarren kapituloan da zena, baina, segarren kapituloan, 185.000 euro emintzen duguz. Proiektu berriak egiteko. Lehioak aldatu, ate barriek komunek barriekein, proiektua plantietan direnak, zuzendaritzak eta teknikoe plantietan debezenak. Bueno, luego, el tan traído y el proyecto de Santa Lucía, que por cierto está muy bien y está siempre, suelen decir, petao, lleno. Y eso a mí me da mucha alegría. ¿Por qué? Porque esa gente que tiene, esas personas jóvenes y esos abuelos que tienen niños pequeños, disfrutan viendo a sus nietos y a sus nietas allí y a sus hijos. Pues hay, en el edificio anexo, que eso ya adelanté, el que está pegado a la ermita, lo que era antiguamente un caserío, tiene 124 metros cuadrados. El año pasado le hicimos la cubierta nueva. Pues este año vamos a hacer unos baños públicos, aproximadamente 24 metros cuadrados, Andraskoana, Gizonezkoana eta Elbarretxuena, da beste 1 metro karratu egongo dire, han, ume txikizeri, merzen diemon, edo barruen iritxe egongo da, sartzeko,
aulkizekaz eta maizekaz. Da nik uste dut horrek, emongo zelari, onio, kontenidu gehitxu hau. Asfaltos. Hombre, yo ya he visto aquí que la gente ha dicho reducir a la mitad los asfaltos. Hombre, yo y nosotros, este equipo de gobierno, no quiere un pueblo donde hay calles con agujeros. Y ese mantenimiento es una constante que hay que hacer todos los años. Este año, por ejemplo, tenemos de Chorroburu al Jaialai, lo que está pegado a la Icastola San Fidel, esa calle se va a asfaltar ahora el mes de abril. De la Icastola de Sever hasta abajo, pues que los técnicos dijeron que ahí se resbala, no sé qué pasa, un granulado diferente, se va a asfaltar también. En la salida de la circunvalación, en la rotonda que está en Rentería, esa calle que va hacia el hospital, ahí hay un paso de cebra y siempre nos han reclamado los vecinos en esas reuniones de barrio, por eso son tan importantes, que hay riesgo de accidente, y es cierto. Pues vamos a hacer un paso elevado, ahora, el mes de abril también. Y luego la zona de Pecoibarra, esa zona industrial, pues el año pasado hicimos una fase y este año vamos a hacer otra. Y si podemos acabar, acabaremos. Pero el pueblo con agujeros no vamos a tener, vamos a procurar no tener. Esos son prioridades. El tema de jardinería, que se ha dicho, el tema de jardinería, esto va a ser todo flores, todo no sé qué. Las flores yo creo que no hacen daño a nadie. Y exagerar las cosas, no. ¿Qué vamos a hacer, pues? ¿Soltar vacas o ovejas para que pasten aquí en el centro del pueblo? ¿O llenar de hormigón y así no hay ni hierba, ni flores, ni nada? No, señor. Guernica tiene que ser un pueblo con clase y con categoría y de primer nivel, y eso es lo que queremos. Otra partida de otras urbanizaciones donde he visto que se ha planteado que fuera son 50.000 euros. ¿Y qué quiere decir eso de otras urbanizaciones? Que no está especificado. Cosas que van surgiendo en el conjunto de todo el pueblo, sobre todo temas de accesibilidad, en aceras y en diferentes calles, o rampas. Y ahora mismo me estoy acordando que en Fray Martín de Murúa número 66 vamos a acabar de hacer una rampa ahora este mes. Y ahí hay dos señoras que yo les conozco, que una de ellas lleva mucho tiempo en su casa sin poder salir, sin poder salir, es así, porque tiene todo escaleras. Y en el exterior se le hace una rampa, y para eso estamos, a esa señora y a todo el que se pueda. Y ahí se podía y lo hemos hecho. No, vamos a quitar ese dinero para otras cosas. Esa señora que se quede en casa, Ana Mari, No, vosotros diréis lo que queréis, yo también puedo decirlo, ¿no? Sí, Ana Mari, si nos escucha, pues se podrá salir este mes, podrá salir. Y esas cosas, para esas cosas está ese dinero. Y su vecina también, porque tiene problemas de salud, tiene. Bueno, luego vamos a dedicar unos 58 aquí, pero una partida que tenemos de 20 reservada, ¿no?, para soterrar parte de la línea de alta tensión. Por ejemplo, ahí donde está la ermita de Santana, ese parking que estamos pendientes de empezar a hacer, donde se derribó la casa, eso se va a soterrar. Y en algunos otros sitios también estamos mirando. El cableado de alta tensión, que también es importante soterrar eso. Vamos a urbanizar e iluminar en Fray Martín de Murúa un tramo de los números 28 al 42, 26.000 euros con hormigón, y vamos a hacer las cunetillas para poner la conducción eléctrica, porque no está iluminado, y vamos a iluminar y urbanizar. Vamos a ampliar eso que se ha comentado en Mestiquebaso. Hay una parte por gestionar todavía. En una longitud de 330 metros hay una acera de 2 y vamos a ir a 4 metros donde hay, sí, la mitad se va a destinar a Bidegorri, que es pues desde la pista de patinajes o patinetes, ¿no?, hasta enfrente de la iglesia de San Francisco, hasta ahí, 330 metros.
175.000 euros. Luego, mantenimiento de caminos del 1, más aceras de aquí y otras cosas, pues 118.000 euros. Temas informáticos, elaboración de proyectos y el plan general que ya se adjudicó el año pasado y eso se va pagando plurianualmente, 159.107 euros. Y bueno, y también decir que si miráis el presupuesto, hemos abierto unas partidas nuevas para proyectos que esperamos ejecutar con el remanente, que creemos que son muy importantes. Uno es la pasarela de frente de Correos a Astra. Por la vida que tiene el edificio de Astra, por el parking que está al lado provisionalmente, y a ver algún día si llega al centro de FP que estaba establecido, eso le va a dar calidad a Gernika, porque la calle peatonal, la calle Industria, donde hace intersección con la calle La Lóndiga, esa calle La Lóndiga se va a terminar, se va a poner en condiciones ese parquecito que está delante de Correos, que ahora mismo está sin utilizar, y encima va a estar la pasarela esa. Entonces, pues bueno, aparte de ser funcional, le va a dar calidad. Aproximadamente es una previsión, todavía no está ejecutado el presupuesto, va a ser unos 800.000 euros. La urbanización de Idurgo. Ahí ocurrió que en Idurgo hicieron unas casas nuevas. Entonces ha habido un desplazamiento de la calle. Se ha ido a la ría, se ha desplazado. Y lleva mucho tiempo. Y lógicamente los vecinos pues, están preocupados. La empresa que hizo está en el juzgado, pero dice que, pues eso, que no tienen dinero, que son insolventes. Pues nosotros, si podemos este año, vamos a hacer. Hemos hecho el estudio geotécnico ya de aquello, y ese proyecto, a URA le corresponde algo, pero está valorado en los 150.000 euros, y este año pues iremos también a por eso, que es una cosa necesaria. Luego, veis que hay otra partida abierta, que es el semáforo en el cruce de San Juan y Don Tello. Eso en el primer borrador ya se presentó, si ahí está la interventora para decir, que también con ese remanente, ¿por qué? Porque hay, pues la verdad es que ahí está, hay mucho tráfico de coches y de personas. Entonces hay que dar seguridad a las personas en la medida de lo posible. 30.000 euros. Vamos a poner en valor, o vamos a intentar por lo menos poner en valor los refugios. Hay un refugio, el de Astra, que recuperamos, pero, como sabéis, en el Paselecu también hay refugios. Por lo menos vamos a recuperar uno, porque en su momento, hace 25 o 26 años, destinaron a baños, y entonces, por lo menos, uno de los baños, dejar como antes el refugio, y ese baño lo que vamos a hacer es sacar fuera. Y los técnicos han valorado en 31.000 euros aproximadamente. Bueno, y decir que, bueno, que aquí, como he dicho antes, en invierno oscurece pronto, ahora un poco más tarde, que en Gernika hay luz, que nosotros estamos con ilusión y con ganas trabajando, como hasta ahora seguiremos. Y también tenemos que escuchar críticas, porque al que está se le critica, y nosotros, pues, esas críticas las aceptamos, pues, ¿cómo se suele decir así en fútbol? Con deportividad. Bueno, beste barik. Labur, oso labur. Es que esan dozu, eguraldita zein dozu berbata, nik ez du berbarik egin, de la oscuridad y de los polvos y la primera comunión. Horretaz ez du berbarik egin. Egin dozun deskribapenegaz nik uste argi gelditu dela, zuretzako askoz bet denbora gehiago eta diru gehiago dedikatu dotzazu a las baldosas y a las flores. Inbertzioetan gauz askotan ados gauz, eta inbertzio batzuk oso ondo dauz, guk eskatzen genuen gauza bakarra da, inbertzioak maiganean ipini, eta ia adosten dugu zen. Semaforo hori Don Tello eta San Juanekoan ikizote zen, baina gure proposamen hemen eguan, pasarela hori Korreosekoa, Bion programa elektoralien egon da, zangrot bai gauza batzutan, ados gauz. Eta benetan, eskatuko honetzun, ez tratatzeko gauzak horren
harin, zesan duzu, la señora que no puede salir de casa eta zeingo dutzagun, eta nik ez dut esango y el ciego que no puede pasar el paso de cebra, o el niño que no se puede montar en los columpios. Nik uste dut, maila horretara bajatzie oso zabarra eta traketxa dela. Eta bukatzeko, tentsio altuko lineak soterratzea, ez dakinik kutsadura elektromagnetikoaren aldetik ondo dauen. Ze tentsio altuko lineak oso altu dauz, eta ez dabe bape kalterik egiten, baina soterratzen denien 2 metrotara edo soterratzen dira, eta hori frogatute dau, bai, baina gitxe hau, Osea, altu baino gitxe hau. Motza da, eukitzea kable gainean, baina seguruagoa dela. Eta bukatzeko, geure liberatuek soldataren 125 murrizketa eskatu ban eta dauko. Bueno, neke, bakizia betxen horren ganien, egize da, nik esan dutena, da ez bajatu horra, da zagarra eta horre geuse, bakotxa beran estiloa deko, beran isekiri deko, nik zuen anguntzuten dutaz, da esan duten moden kon deportibida, zeu epen neuriekuntzun, da punto. Eta egize da, justo hori partida, otras urbanizaciones, 50.000 euro, igezu gingoazen neurton bebai, da horrek irisgarritasun geusek eitzeko, eta justo, suberte da, hori neure barrioa dalako, dauz andrabi etzien, batak urtetan deu, bestek izin deu, da jainkoari ezkerrak, igezien berriko egizek ginen, berto nengo dugu, etxen gauz, da punto. Da bueno, egize da. Bueno, a ver, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, bueno, mozioetara pasako gara. Hiru mozio dauz, EH Bildu udaltaldeak proposatzen ditu, 2, bata, kontratua luzatzeko 2017ko urtarrilaren 25ean udalbatza osoak onartutako ebazpena deusesa edo baliogabetzea, deklaratzearen prozedura, martxan jartzeko proposamena. Bestea, EH Bildu KV, Oier Gómez Mielgo, Euskal presoaren egoera dalata, horren inguruko mozioa. Eta Jose Vicente Idoiagak aurkeztutako mozio bat, ongi etorri errefuxiatuak taldearen izenean, ongi etorri Gernika 2017 mozioa. Lehenengo, gai zerrendan sartzeko, badakizue, ohiko bilkura danean, bozketa egin behar dela. Orduen, gai zerrendan sartzeko aldekoak, hau batez onartzen da. Orduen, lehenengo mozioagaz hasiko gara, EH Bildu udaltaldeak. Bai, hori da, eurek eskatzea, eurek nahiko pazientzia ukidabe batza honekin eta... Bai, baina, euri iztera nengo dinot. El orden, si pide él, cambiamos el orden. Igual le interesa ver lo otro también. Bai. Bueno, guri bardin duzku. Zeurien dugu. Bueno, izan etxen duen. Zuk eskatu duzu. Ez, hortizik. Bai, hortizik. Untzuten da ondo, da telebiztape ondo eta ekutzu. Gura oso zutunik, edo zen nahi duzu moduen, zema denbora, 5 minutxu gazniko, izango da? Bale, zeu guzun beste,
Bueno, hasi baino lehenago, mila esker alkate jaunari, mila esker zinegotzi guztieri, aukera ematiarren, hau batez ganera, ongi etorri Gernika 2017 mozio hau aurkezteko. Ni natorkizue ongi etorri refuxiatu plataformen izenean, eta, bueno, Gernikarra naizelako tokatzu zait, hau hemen zuen eurren kontatzea. Aldez aurretik gozo bat, atzo errakuntza bat egon zen, sartu zen mozioa, literaturan errakuntza bat. Egin da zegoen mozio bat, pasau dana, Arratzun, Belendizen, Mundakan, herri guzti askotan, eta horri, zan justo Gernikarako ezena oso egokia, adibidez, bertan ezaten zen. 29an dano Gernikara, Gernikien gauzena zengo dugu bat, tontokere bat ezateko, baina horrez aparte han eskatzen zen, bi aldaketa txiki dauz kontako duten mozioan orain. Han eskatzen zen, udaletxe bakoitzari jartzi diru simboliko, apurbet, propaganda edo bokailua pasatzeakoan, edo finolako gezuetara. Eta gero esaten zen baita ere zerrenda luze bat esaten da, hau kontatzeko, edo plazaratzeko, edo, zerrenda luze bat agertzen zen. Lehenengo duzia, Gernikan, dakigulako, udaletxeak beren gaztotiko da honetan, maizak, zilak, jentia biharko dana ze kale batzuk izten dira da, moztuen biharko da trafikoa momenta horretan, elaialaiko gelak, astra mai gehiago eta sartun biharko dire, eta orduen, pentsa dugu, ezekala zen, beste tokitan, simboliko benetan, simbolikoak izan dira biro laguntzak, eta hori soberan beteta zeuela Gernikeko inguruan da, ez ebla merezia simboliko, ez ebla merezia da puntorik endu dugu. Eta bestia, Gernikan badakigu, Gernikarro behintzat, publizitatea guzionena, eitzen dela beti, banduen, udaletxearen publizitatea, eitzen dela bidez, eta bandue jartzen direla porta guztietan. Eta horren, ana agertzen zerrenda luzia zana, herri bakutxan pentsatzeko zelanik, hori kendu da, banduena mantendu dugu. Orduan aldaketa horre bidea daude bakarrik eta ja mozioa irakurtza. Gauzetxo bat, lagatzen bastazu esaten aldez aurretik. Gernikan ez da kontabier larri kontatzekorik, zer dan errefusiatu izatie, zer dan ieslari izatie, zer dan erbesteratzea izatie, zer dan hildakoak izatie, bez? Hemen pasau zirenak, eta gitxia esautzen da, konkretuki, errefusiatuen historia. Zema jente, gerra hostian, zelan ibiltzen toki batetik bestera ezin pasatu, eta adibide bat bakarri jartzen dut. Oin, telebizta askotan hitz egiten da errefusiatun eremuari buruz. Arek ziren errefusiatun eremuak. Arek ziren konzentrazio eremuak, horre ziren. Gernika ni kontatzen dutena bintzat, kontauta dakotez Gernika inguruko 74 egon ziren Gurseko, gerra hostian, Gurseko konzentrazio eremu hortan. Eta Gernika horren artien 17. Jakiteko gaur Alambrada natzien ikusten dugu zen jente hori da zer diran, pentsa dezakegu Gernikak horretan ere badekola beren historia. Moziora noa. 1967an fasismoak Gernika bombardatu zuen, antzerkeriaz, modu gazatian, Picassok Gernika margotu zuenetik herri bizkaitarra bakearen ikur bilakatu da mundu osoan. 2017an, 80 urte geroago, beharrezkoa da gertakariaren memoriari bizirik eustea eta aski da esatea milioika lagunen iesaldia eragiten ari diren beste Gernika anker horrien aurra. Europako mugetan gertatzen ari dena historiako beste sarrazki handi bada. Ezin gara besoak gurutzatura geratu, ez hoize. Ongietorri errefusiatuak plataforman laguntza humanitarioaz harago joan nahi dugu, ziur baino ziurrago baikaude, salaketa politikoa dela pertsona guztiontzako justizia eta duintasuna erdiesteko ezinbesteko aldaketzaren motorra. Ezin dugu onartu mugak atzilotzeko, gizatasuna kentzeko eta heriotza eragiteko eremu bihurtzea milioka laguntzak. Hori dela eta ekitaldi bat antolatzen ari gara Gernikan, 2007ko apirilaren 29an eta 30an.
Bertan, Euskal Herriko, Espainiako estatuko eta beste herrialde batzuetako milaga lagun bilduko gara, egoera honi dagokionez gure sumindura eta gaitzespena adierazteko, gure gobernuen pasibotasunaren kontrako jarrera agertzeko, bai eta aukerak planteatzeko eta eraikitzeko ere. Gernikako bombardaketaren 80. urtemuga honetan mobilizazio jendetsurako deia egiten dizuegu gerrarik ez oihukatzeko eta migratzaile eta refuxiatuei ongi etorriak direlako esateko. Hauxe da gure proposamena. Apirilaren 29an, larun batean, errefuxiatuei babesa agertzeko martzak egingo dira. Euskal Herriko hainbat tokitatik abiatuta, zutabetan iritsiko dira Gernikara, non ekitaldi hunkigarria egingo dugun atzoko Gernika eta gaurko Gernika horien oroimenez. Aurreikusita dago giza eskubidean eta bakearen arloko mundu mailako zenbat erreferente etortzea. Apirilan 30an, igandean, gaien araberako tailerrak eta esperientzia mailak antolatuko dira. Babes eta asilo eskubidea, antimilitarismoa, feminismoa, fasismorik eta arrazasmorik ez, antikapitalismoa, harrera esperientzia, hegoaldeko muga, desobedientzia, guztiak ere esperientzia, konpromiso eta borroka sozial ugariak ikusgai jartzeko xedez, hala nola gerturatzen diren mugimendu eta kolektibuen artean sareak eraikitzen jarraitzeko. Horrez gain, jarduera ludiko eta kulturalak izango dira topaketa osoan. Amaiera ekitaldian, erantzun eraginkor eta berehalakoak eskatuko ditugu munduan 75 milioi lagun baino gehiago jasaten adiren egoera hau konpontzeko. Eta hau da eskatzen duguna. Horregaitik guztiaitik, Gernika Lumo herriaren udaleko oso bilkurak, bat, antolaturiko ekintza guztiak babesten ditu, eta osoko bilkura honek bere egiten du pertsona guztiontzako justizia eta duintasun aldarrikapena. Bi, udal honek konpromisoa hartzen du ekintza hauen berri emateko eta batez ere, Gernikarako bidean gure herritik igaroko diren zutabeetan parte hartze dei egiteko. Horretarako, ekintza hauen berri emateko bandoa argitaratu eta zabalduko da. Besterik ez, mila esker. Vale, eskerrik asko. Bueno, guk baietza emongotzagu Monsinoneri, ze ados gauz bertan esaten danagaz, eta, bueno, oin urte bete aurkeztu zen hemen, gai honen ganien, beste mozino bat, eta orduen hau batez onartu gendun. Antxe esatezan, udalerri honek dagozkion errefusiatuak hartzeko pres dagoela, eta erakunde arteko akordio bat eitzeko dei bat eitzen dabela. Geurkoa ez da bardine, baina bai gai bardinen ganien. Ganera, geure berdinen egon gara ongi etorri errefusiatuakeko lau ordezkarik ez. Bueno, izen da, infrastruktura aldetik eta ia ze bidaben, eta adostasun batera heltzeko horretan. Bueno, hori lokalak, argindarra, uren tomak, maizek, jesarlekuek, txosnie, kamisetak eta saltzeko, zenatokize eta horrego ze guztiziek, ez da. Eta, bueno, barriro dinot, ados gauzela hor esaten danagaz, eta orduen gure botoa baiezkoa izango dela. Bueno, orain EH Bilduren mozino. Lehenengo zein deguzu? Lehenengo fetxatik da kontratuaren luzatzeko... Kontratuena da lehenengo. Irakurringo del lehenengo... berez esan mozinoa, sartu gendune bai irigintza batzordien eta bai plenoan puntu moduen gai ordenean joateko, baina esan onartu, eta orduen mozino moduen aurkezten dugu. Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak, plaza, oinezkoentzako eta ibilgailuentzako guneak eta baita elementu estrukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko. Kontratua luzatzeko 2017ko urtarrilaren 25ean udalbatza osoak onartutako ebazpena, deusesa deklaratzearen prozedura martxan jartzeko proposamena.
Azalpena. Udalbatza osoak 2017ko urtarrilaren 25ean, ohiko bilkurako lehenengo deialdian, honako akordio hau lortu zuen. Ez dut irakurriko, luzapena onartzi da, ez luzetziarren. 2017ko martxoaren 23an, kontratuen inguruko errekurtzoen administrazio organoak ebazpena eman zuen, eta bere 12. zuzenbidezko oinarrian hauxe baieztatzen du. En el caso de extinción normal o anormal del contrato por cualquier causa y con la finalidad de garantizar la continuidad del servicio, el órgano de contratación podrá acordar la continuidad del contrato hasta la adjudicación del nuevo contrato por un periodo que en ningún caso será superior a 6 meses. La duración de los contratos administrativos de servicios se halla regulada en el artículo 303 en el sentido de que no podrán tener un plazo de vigencia superior a 4 años, si bien se podrá prever su prórroga siempre que la duración total del contrato, incluidas las prórrogas, no exceda de 6 años y que las prórrogas no superen aislada o conjuntamente el plazo fijado originalmente y prevé expresamente 4 excepciones a estas reglas. Que la celebración de contratos de servicios de duración superior a la señalada sea autorizada excepcionalmente por el Consejo de Ministros o por el órgano autonómico competente de forma singular para contratos determinados o de forma genérica para ciertas categorías. 2. Contratos de servicios complementarios de contratos de obras o suministro. 3. Contratos para la defensa jurídica y judicial. Y 4. Contratos de servicios que tengan por objeto la asistencia o la dirección de obra o gestión integrada. Fuera de esas excepciones, expresamente previstas en el artículo 303, no cabe establecer en los pliegos supuestos que amplíen los límites de duración del contrato de servicios. El argumento de que esta posibilidad sea prevista en el proyecto de ley de contratos del sector público debe decaer, pues se trata de un proyecto de norma que aún se encuentra en la tramitación y que no ha sido aprobada. Eta, proposatzen genduen erabakize, Gernika Lumoko udalerriko bide publikoaren espaloiak plaza koinezkoentzako eta ibilgailuentzako guneak eta baita elementu estrukturalak eta apaintzekoak ere mantendu, kontserbatu eta konpontzeko kontratua luzatzeko 2017ko urtarrilaren 25ean udalbatza osoak onartutako ebazpena legez kanpoa dela egiaztatuta, akordio hori deusesa deklaratzeko prozedurari hasiera emateko erabakia hartzen da. Eta prozedurak iraun bitartean, aipatutako akordioaren ejekuzioa suspenditzea erabakitzen da. Hau da, proposatu duguna bai hirigintza batzordean eta bai plenoan. Proposatzen dugu. Lehen hau aipatu dugun eta lehen hau berbain dugun errekursoan puntu baten argi izten da 6 urte baino gehiagoko kontratazioak ezin diela egin. Eta aipatu moduen urtarrilen 25ko osoko bilkuran onartu zen 6 urte baino luziauko luzapen bat eitzie. Guk hirigintza batzordean kezka hori adierazi gendun, bagenekizelako legiek ez bala luzapen hori baimentzen eta hirigintza batzordean bertan teknikarizek baieztatu ban, ez dekola oinarri juridikorik edo juridikoki ez dauela, ezin leikela egin, ez dauela jasota hori eitzeko aukerarik. Osoko bilkuran bertan errepikatu gendun eta bai Iñaki Gorroñok baimendute esan bala eta idazkarizek holan ziurtatu ban eta holan onartu zen luzapen hori. Baina, eskuduntzi edekon organoak kontrakoa dinote resoluzioak argi usten deu luzapen hau legez kanpoa dela, golako kontratazio baten eta baldintza honetako kontratazio baten 6 urtetik aurrerako kontraturik ezin leikela egin. Eta horren ari dator gure proposamena, ulertzen dugu txarto indan gauza bat konpontzeko erantzunkizune dekogula, plen horretan egokize esan erabaki bat hartu zen eta eskatzen dugu bertan bera izteo prozedurien martzen hastie, luzapen hori bertan bera izteko, baina eser esan aurretik zoritxarrez badakigu edo susmoa bintzet badekogu ez dala onartuko hirigintza batzordean alan esan jakulako
eta, bueno, literalki esan jakun, zuek iritsi ze ez dozuela aldatu. Eta guk barriro argi itzi gure dugu, hau ez dela iritzi kontu bat, hau ez da eztabaida politiko bat, edo ez da gauza modu batera edo bestera einaldiela. Eta, barriro eskatzen dutzagu gobernuari erantzunkizunez jokatzie eta luzapen hori bertan bera iztia. Bueno, no sé por dónde empezar. Para empezar, hay que aclarar dos cosas. Lo primero, todo lo que se ha leído de la resolución del órgano del OARC es relativo a los pliegos nuevos. Cuando se tomó el acuerdo en marzo, no se hablaba de los pliegos anteriores, porque no estaba recogida esta posibilidad. No hay una anulación a través de este acuerdo o de esta resolución del OARC de unos pliegos anteriores. Estamos mezclando dos cosas. Una cosa es la resolución que se adoptó de continuar con el contrato anterior hasta que se ejecutara o hasta que se adjudicara nuevamente el contrato, y lo que en relación a los pliegos nuevos y la cláusula nueva ha determinado este órgano de contratación. Eran dos actos administrativos. No se trata de dar clases de derecho aquí, pero es que yo lo que estoy leyendo es el informe del secretario. Contra el acuerdo de los pliegos en el que estaba metida esa cláusula y otras, que es de lo que hemos hablado en el punto primero del orden del día, presentasteis el recurso y ha habido esta resolución. Contra el acuerdo de prórroga no se ha presentado ningún recurso. Se han dejado pasar los plazos para un posible recurso administrativo, se han dejado pasar los plazos para un posible recurso contencioso administrativo. Y ahora, trayendo a colación una resolución que no tiene que ver con ese acto, administrativamente no tiene que ver con ese acto, pedís que el Pleno adopte una decisión de revocar un acuerdo. Las revocaciones de acuerdos o de actos administrativos, cuando ha generado derechos en favor, en este caso, de una empresa a la que se le ha prorrogado el contrato, solo tiene dos sistemas. Uno es la declaración de nulidad de pleno derecho, y los motivos están muy bien tasados en la Ley de Procedimiento Administrativo y así están recogidos por parte en el informe elaborado por el secretario, que son actos que lesionen los derechos y libertades susceptibles de amparo constitucional, dudo que sea, los dictados por órgano manifiestamente incompetente por razón de la materia o del territorio, los que tengan un contenido imposible y los dictados prescindiendo total y absolutamente del procedimiento legalmente establecido. Los actos expresos o presuntos contrarios al ordenamiento jurídico para los que se adquieren facultades o derechos cuando se carezca de los requisitos esenciales para la adquisición. Estos o cualquier otro que diga la ley. Da la casualidad de que ninguno de estos supuestos es el caso que nos ocupa, porque se adopta un acuerdo de una prórroga que nadie ha dicho que una prórroga de ese contrato sea ilegal. Lo que ha dicho el OARC es que no cabe incluir esa cláusula en los pliegos nuevos. No ha dicho que ese acuerdo anterior fuera ilegal porque no se ha recurrido, entonces nadie se ha posicionado sobre eso. Hay otra posibilidad, y es que, como no es nulo de pleno derecho, se declare la lesividad de ese acto, que se anule, que el ayuntamiento decida que es lesivo para el interés público. Vamos a decir que una cláusula que hemos incluido en todos estos contratos que antes he enumerado es lesiva para el interés del ayuntamiento. ¿Es malo para el interés del ayuntamiento el que ese contrato siga funcionando mientras se elaboran los pliegos? ¿Ha sido malo en alguno de los casos anteriores? ¿Ha sido malo en el contrato de limpieza? ¿Ha sido malo para el autobús? ¿Ha sido malo para el drogodependencias? ¿Vamos a declarar que eso ha sido malo? Porque eso es la declaración de lesividad. Lo que estáis pidiendo es que adoptemos una decisión súper extraordinaria porque no habéis recurrido el acuerdo de marzo en plazo. Sí, claramente. Y por eso mismo el informe del secretario acaba concluyendo que no cabe admitir, siquiera no decidir, que no cabe admitir, propone inadmitir la solicitud de inicio de la declaración de nulidad del acuerdo plenario adoptado en fecha de 25 de enero por el que se aprueba la propuesta de prórroga. Eso es lo que concluye el informe del secretario, porque no podemos mezclar
una resolución sobre unos pliegos y que fue un acuerdo diferente con el de la prórroga que nunca se recurrió y que tendríamos que decir que es malo para los intereses del ayuntamiento. Y da la casualidad de que en todos estos contratos no resultó mal, no resultó lesivo. Por lo tanto, por eso mismo el secretario en este informe concluye que no cabe admitirlo siquiera. Hasteko, ondo dakigu zer errekurrido egun da zer ez, eta ondo dakigu zeri eitetzagun erreferentzi gure eskaera boitzeko guk badakigu resoluzio horrek ez da bela ebasten luzapen hau bertan bera itzi bierdala, eta hori momentu baten bestu jarri maiganien, hori baino betotzu hau estudiz edo guz gure rekursoak eta ebaspenak eurek bebai. Baina bai, horretan, eitzen dan aipamen batek, lege aipamen batek bide emoten deu ulertzeko, pentsetako edo ondorioztatzeko ez dala legezkoa luzapena itzie. Eta artikulo batzuri eitetzie referentzi eta referentzi horrek ez teki eser ikusirik guk errekurritu dugu zen plegoekaz. Eta esaten da bena da que la duración de los contratos administrativos de servicios se haya regulada en el artículo 303 del TRLCSP, en el sentido de que no podrán tener un plazo de vigencia superior a 4 años, si bien se podrá prever su prórroga siempre que la duración total del contrato, incluidas las prórrogas, no exceda de 6 años. Orduen, hori, esaten da ben hori, esteko zer ikusirik pleguekaz. Eitzetzo, referentzize, lege bateri eta lege horrek, arau horrek argi izten deu luzapenik ezin dala egin. Eta bigarrena, gabizela hona ekarten proposamen hau, porque se nos ha pasado el plazo de recurso, sentitzen dut esatie, baina ez. Ondo dakigu zer rekurrido alizen dugun, eta erabaki dugu gauza batzuk rekurri dutie, eta beste gauza batzuk ez. Baina rekurso honek bide emotetzo beste eskaera hau eitzie, eta ez dugu rekurso moduen plantieu dugu eskaera moduen, eta uste dugu gobernu honek hartu behar daben erabaki bat dela. Esan halko da, errekurso honek, ebazpen honek, evidentemente, ez dugu esaten luzapen A, bertan bera itzi behar da. Guk hori rekursoa ez gendulako, eta ez gendu nahin, alan erabaki gendulako, no porque se nos hayan pasado los plazos. Baina, bai emotetzo bide, jakitzeko, rekurso hori ez dala legezkoa, eta bebai, eitetzazu referentzi idazkari zen txosten bateri, baina eske idazkari bardin horrek esan ban luzapena legezkoa zala eta argi geratu da esala. Orduen, ez dakit zetaz berbetan gabizen. Eta aipatu zuzen supuesto horren barruen sartzen dan edo estan sartzen, ez dakit, zintzo izen da, ez dakit ez dote zuzen bideik ezi, eta ez dotaz lege horre kontroletan. Baina suposatzen dut, supuesto guzti horrek kontratu normaletan izango diela, eta guk uste dugu egin zan hori ez ala izen ez kontratu normal bat, ez luzapen normal bat, eta izen zan, zozer, irregularra, eta beraz, horregaitzik uste dugu, plenoa bera hori jakinle, horretaz konturatute, ze suposatzen dugu, holan egin zanien, konturatzen ez garelako dela, atxera itzie eta gauzak bierdien moduen itzie, baina ikusten dugu ez dela izango holan. Eta bebai, argi itzi gure duguna da, kontratorren luzapenan biherri zena, gestio txar baten ondorio zuzena dela. Ze kontratu hori eitzen dan momentuen, badakigu danok 4 urteko iraupena dekola, eta 4 urteko iraupen horrek bi prorroga ukin alda bezala, beraz, oindala 6 urtetik, oindala 6 urtetik ez, onartu zanetik 6 urte harinautik, jakin gendun kontratu hori noiz bukatzen zan, eta beraz, noizko egon bierdien plegu barrizek prest, orduen, gobernuen parteko ezgaitasun falta bateri, gaitasun falta bateri erantzuteiako con partxeos, y partxeos que en este caso no son legales. Legiek ez deu baimentzen hori eitzie, eta mantenduko da, argi dau, posturi argi itzizen duen eta argi izten dozue, baina benetan oso larri ze iruitzeaku eta gehiago jakinle ekidin alzan egoera batzala, kontratazioak eitzen dien bierdienien eta ez dago arazo gehiagorik. Nik bakarrik berriro, ez dut irakurriko berriro. Zuk esan dozu idazkariak orain dela, urtarrilean txostena egin eban legala dala prorroga esanez,
momentuz inork ez dugu esan, ez dekogu txostenik nun esaten dana hori ez dala legala, esaten dana da ez dala kabitzen pleguetan, beste gauza bat da excepzionalki aldala prorrogatu, bai, eta hori zan idazkariak esan ebana, eta gainera amen dau. Eta esaten dugunien bertan bera iztea erabaki bat, ezin da esan, ba bueno, oraintxe erabakiko dugu, urtarrilean erabaki duguna bertan bera iztea. Eta enpresaren eskubideak eta langileen eskubideak horregaitik esan txut. Ez da bat ere erreza buelta emotie hori, erabaki bateri. Izan behar dira, supuesto batzuten barruan, artikulu baten barruan, badauzen. Eta importantiena da, izatea, horretarako deklaratu egin behar dugu erabaki hori es lesiva para el interés público del municipio o del ayuntamiento. Y no es que alguien demuestre que una prórroga de un contrato que sigue funcionando normal es lesiva para el interés público. No es lesiva. No se genera ningún perjuicio al ayuntamiento porque exista esa prórroga. Se puede producir un perjuicio grave si en este momento adoptáramos una decisión contraria cuando la empresa nos pudiera llevar a los tribunales por haberlo hecho de manera ilegal, porque un acto administrativo que es firme no le podemos dar la vuelta porque se nos ocurre en este momento. No puede ser. Y si no se recurren las cosas en su tiempo, los actos administrativos se convierten en firmes y por eso mismo el secretario informa que no cabe admitirlo. No se puede funcionar ahora sí, ahora no. Hay que funcionar con seriedad. Y en ese momento había informes jurídicos que decían que cabía la prórroga. El informe de l'OARC dice que no caben los pliegos, pero no hay que ligarlo. Son cosas diferentes y hay que actuar con seriedad y es más, para cuando se pudiera resolver, estamos en vías de poder tener la contratación nueva hecha. Nik hemen maiganean... Barkatu. Aportazio barrik egingo duzu? Bai. Ez que ostantzien hau jakusi arte egon lehiamen. Ja, bueno. Tema berdinegaz. Ja. Aportazio barrik etxe maduzuz. Nik uste lengua errepikatu barik. Bueno, ez que niri, bai, ustot baietze, baina, bueno, niri ez dute jaten abe errepikatu itzen da orduen, erantzune zertziate. Osa, dinot, guk ez dugu gure mozinoan edo gure proposamenien aurkeztu hau holanen bida edo lan ez da enbier, eta horre gauza danak, zudino zuzena, aldana, ezin dana, ez dakizer, maigainen jarribiko ziren. Ez que, hemen gabizena, ikusten gabizena da, bat, oza, eske argumentazioak argi dauz, baina eskibetan dozuna da, ni guk alegazioa itzen dutxagun, edo guk erreferentzia itzen dutxagun puntue, ez tala resoluzioan zati bat, da, resoluzio horrek erabiltzen daben lege baten aipamena, eta evidentemente nik ez dut zutengo informe juridiko bat, eta ez da lehengo biderra eskatzea jatena informe juridiko bat, itzi ez dakit noren buruen sartzen da nik informe juridikoak einaldota zela. Baina, hemen ikusten dana da, zuek zabizela jokatzen, zehoza pasau el recurso, así que aquí no pasa nada. Eta zuk, ulertzera eman dozuna, hori da, lehengo, esan ez, rekursoa pasiakula, eta horregaitzik gabizela oin, hau proposatzen, eta bigarrena, esan dozunien, rekurso bat, jartzen ez da nien, procedimento administratiboak firmek bihurtzen diela. Orduen zer, bueno, vale. Naiz eta jakin txartoen dela. Ez, mantentzen dugu ondo dauela. Zeinork ez dugu esan, erabaki hori txarto dagoela. Ondino, inork ez dugu esan. Bueno, bosketa, mozinonen aldekoak... Kontrakoak? Bueno, Oier Gómez Mielgo Gasteizko presoari buruzko EH Bilduko aurkeztutako mozinoa. Bueno, mozinoa oso zehatza da,
baina zehatza da bere dramatismo osoarekin. Oin bizi garen egoerean, egoera beraren humanizaziorako eskari bat da, den hori luzatutako eskari bat, bai guri pertsonalki, bai erakundari. Oier Gomez Mielgo Gasteizko presoa, kartzela zigorra Mehausen Frantzian betetzen ari dena, buruan eta pelbesean metastasia eragin dion Ewin sarkomak jota dago, larriki gaixoturik. Hori dela eta bere egoera kontutan hartuta, Gernika Lumoko udalak eskumena duten Frantziar agintariei eskatzen die gaixotasun larriak sufritzen dituzten presoak askatzeko indarrean dagoen legedia, nazionala zein nazioartekoa, aintzat har desatela datozen egunotan Oier Gomez Mielgoren kartzela egoeraren inguruan hartu behar dituzten erabakietan. Gernika Lumoko udalak akordio hau helaraziko dio Oier Gomez Mielgoren kartzela egoerari buruz erabaki behar duen epaitegiari, bai eta Frantziako Justizia Ministerioari ere, Gomez haren jurisdikziopean eta babespean baitago. Bueno, bosketara pasako gara, Mozinonen aldekoak hau batez onartzen da. Erregu eta galderak. Bueno, hemen dator pesaue. Ni galdera badekot, urtarrilean inaben galdera, eta benetan, gure goneke jakin, otako zorra zertan dauen. Urtarrilean zeure erantzuna izan zen, eskatu dozuela informazio gehiago, eta enpresako nino ez dauela emon. Leku bardinik gauz. Oso larria da. Pasetan dan egun bakoitzeko zorra honditzen doa. Eta jesarritxe itxaroten jarraitzen badugu, egunetik egunera, Gernikarrok enpresa horreri izordutzagun diru kantitateak aurrera doa. Esan guret, ju joan biharko gara eurenez, itxaroten jarraitzen badugu, egun bakoitzeko, enpresa posik egongo da itxaroten. Eskatzen ez duen bitartean, egun bakoitzeko zorra gora doa. Ez baina, ez da zer gure dozu zen, baina guk otagaz deko zen diru sarrera, enpresi eskatzen da bezanak edo pagetako beste eitzen da. Ja, baina ordaintzen badugu, diru horregaz, diru itxea osartzen da udaletxean. Ez dakit, diruak altzen gauzela. Ez da holan? Osea, egun bakoitzatik bestera... Bueno, kusko dugu, galtzen bagauz edo ez bagauz. Erantzune etxea etxen gauz, eta pliego barzek idazkarizeri haun denpori izan jakon. Etxeko, eta martxan dau, da lanien dau horrekitzen. Da, bueno, bera plantieko deuz, eta adjudikazio barzea egiteko. Bueno, etnaz konforme geratzen, erantzunagaz, nik uste dut honino ez dakigula ezer, eta nik ulertu naben, zorra kontratu egin bitartien edo kontratu egingo da, hori beste gauza bata, baina zorra honditzen doala. 2015 erreklamazio bat eguan, 2015 osoa pasada, eta orduan 2015 osoko reklamazioa horren gainen ipini da, 2016 osoa pase da, eta 2006ko 16ko zorra horren gainen ipini da, eta 2017 korritzen doa, eta korritzen doan einen, zorra honditzen doa ulertzen dunik. Bueno, pues, bai, kaso edo ni kaso, bueno, galdera batzuk bota duguz, eta ez diez erantzun, ze aurrekontuen inguruan egon gara berbetan, ni botado lehengoa, jakingo neuke, zenbat pertsonak hartu dauen parte online inkesta horretan, zeintzuk izen diren ekarpenak, eta ze pasedan ekarpenekaz. Dinot, bakoitzak ukiko du bere informe teknikoa,
onartzeko edo esestatzeko. Eta orduan gureko neukez, jakin zenbat jende partu hartu dauen, oso errez egiten da hori, 6.000 baten bitartez, kontatzi baino ez da. Bigarrena, zeintzuk izan diren ekarpenak, hori zerrenda bat izango litzateke, batetik diren erarte, eta gero bakoitzean teknikarizek egin daben balorazioaren txostena, eta politikarizek hartu dozu esan erabakizek. Bueno, zenbat izen dien untxebe aldotzut esan, 22. Baina, bueno, beste argitzasun guztizek urrungo ogasun batzordien emonguz. Zegesteko dezemen? Bale, bai, eskarrik asko, ez ulertzen da. Bale, beste galdera batzuk egon dire, bai, aterpetxaren inguruan galdetu dugu Arletek, uste, zu galdetu duzula, zein egoeratan dauen orain aterpetxaren kontratua. Esan duzu ez dekozula informaziorik, informazioa badekozue, bale? Dau, aktan, martxoan 30ko aktan dau, erantzuneen juntan, einzan galderie, da emontzan erantzune, bale? Nahi bazuen aktie pasesarenien zipetik handau, eta erantzune hor dau. Ez, nahi dut erantzutia, Erantzutie nahi dut. Aterpetxien kontratue zein egoeratan dagoen? Baina gauzitxuet, lehen honek erantzun gutzu. Baina apurtxuete berezize da, deke ordezkari bet patronatoko junten, patronato horretan, emotzenako informazioa, eta eurek ez da gile zebe. Haitxik relazio txarra deko zuen, edo zepazta diatzu. Zean, ordezkarri eukinde, espatzue kontetan, zepaztan dan, da gero etorri hona galdeetak etxen, da bera ez dau, ordezkarri ez dau. Hori da zure galdera? Ez. Galdera ez, ni esaten nau, afirmazio moduen hau esaten. Ze, karo, deko zu ordezkari bet, martzoan, 30 dau bilera bat, juntakoa. Azalpen guztiek, ez dagoten muntziako zela, edo hori ulertu dut, eta hona esatozie, nik ez dakiz ez zebe, esaten. Haitxe zuen ordezkariak ez zuen kontetan, edo ze ordezkari deko zuen, ba. Nik ez dut esan zer dakiten eta zer ez duten jakin. Nik gureota erantzutie kontratu ez zelan dauen. Ezke nik horre juntek zetako dire. Osea, kulturetxeko juntiek ez da balizio. Behargintzako juntiek ez da balizio zetarako bez, euskaltegiko apez, da kirol patronatoko apez. Ze, klaro, eurek ez dakize eta gure debe erantzutie, da erantzune idatziz deke. Golpi hori da. Baina, bueno, erantzunea mendekot, akti topeta dutenien esan gutxut. Ati topaten duzun bitxarte, nik ez dakit, Jose Mari, zure egin behar dutzudan galderi edo joneri, ze harrituta geratzen nahi, zergatik ezin dugun, nahiz eta jakin, eta informazio euki, eta jakin gure neuke ze funtzio dekon osoko bilkura batek. Herritarren ordezkarizek gara, hau publikoa da. Telebista deko gor, ez dakizen bat etzetara iristen dan, baina uste dugu informazio honek, galdera honek, erantzun bat behar dauela osoko bilkura, nahiz eta guk informazio euki. Eta eskubide osoa deko gule, osoko bilkura publiko baten eta ordezkaritza deko gun aldetik egiteko eta erantzuna jasotzeko. Txarto banago, jonek esango dozt. Zuek esan duzue argitzeko, argitzeko. Nik ez dinot dana argitzu bida, hamen gauze publikoa da dana. Baina guk ez dakigu hau de Jon, Susarango presidente, eina salpena, ze zure abotza ontzun gure dugu, ze gure ordezkarriek, antza ez tozku ez errekarten, ze joaten dara, da ez dakigu ze pastetan dan, Ez que niri horrek emoten doz. Ba ez esan, ez dakidu, gure ordezkarriek ekardeu hau, baina ez teko argiz esaten duen, da salpen babi dugu. Holan dara kaltera nipetzen dan dut. Zegar, idatzi da bena ez du ulertzen, ez tozku konteu ondo, boin Jon, mesedez, azalduko duzu. Hori. Holan ulertzen doni galdera. Azaldute dago aktan, baina barriro azaldukot. Ontxe, momentu honetan, engendun kontratu txikize, ez? Urtebeteko iraupenagaz, da orduen, guk ez dugu nahi, aterpetxie sarratxie zerbitzu bat emoten dauelez, eta zerbitzu bat emoten dauen einien, ordaindu itzen txagu gestinua gaitxik. Eta pliegoetarako
engendun juntan, eta esan dutena lehen, zuen proposamenak itxaroten gauz. Ze ez dozu entregeu proposamen bat bera bez. Eta engendun berba, plasuena, eta esan gendun, ekainera arte presupuesteta dauela, hortik aurrera ja pliegoak martxan egongo diesela, eta hortik aurrera ja pliegoak teknikoak lanien dauz, eta egongo dala, baina zuen partetik ez da egon proposamen bat bera bez, juntan. Bale, orduen, gestino bat eitzen dau, servizio bat emoten daurie, eta horrein nien, gestinoa ordainduen bide, evidentemente. Ez dakit, edo esperantzan dizedeko zugugan, eta ez dakit zer gure edo zugugan, gu oposizioa gara, Jon, gobernu ezu ezarie, eta zuzara, hain zuzen bebe argintzatik eroaten dalez, zuzara horko presidentea. Mai gainean ez duzu eipini ezer ondino, guk bai hitz egiten dugu nio, gaz, gure taldekoa da eta gure kidie da, eta badakigu zer egiten da berba. Eta badakit eskatu otzazulegu proposamen bat egiteko, baina gobernu ez ezarie. Hori batetik, eta proposamena zeuen eskuetatik etorri behar dire, eta gero guk igual aportazioak edo ikusiko da, segundotxo bat, ez dut amaitxuta. Eta iraien amaitxu zan, urtebeteko kontratuek ezin dira berriztu. Ezin dute iraupenik o luzapenik euki, Jon. Nik uste dut egoera oso irregular batean dagoela pertsona bera edo talde bera kudaketa hori egiten iraietik ona ezin dabe horregon. Bueno, erantzuna egin dutxut, orduen, idei esan, harinauko kudaketa txarra izen salez, temporada altuen hasi biherrien, engo gendun pliegoak urtie temporada alta baino harinau. Eta hori, emondozkoen lanien da ekainien. Orduen, ekainerako ja pliegoak egongo diez, borradora lanien dauz teknikoak, segonda aldaketa bat metroetan, eta bainuetan, eta fatxadan, eta hori dana, da hori, teknikoak jarrien bideue, planoak, autokatzen, eta hori bukatzen duenien lanien dauz, atako gu juntan, eta zuek hor aportazioa badauko zuez, ipini, baina hori, eta lehen esan dutena, zuek badauko zu informazioa, ez dakiz gaitik esaten duzuen ez deko zuela. Kontutxuet, informazio falta izen da kontratazioen inguruko irregularidade bat somatzen genuen eta galderie horren ingeruen joan da. Nik esan dutena da, ikusten gendule iraien kontratu txiki bat akabetan dala, luzetu ezin dan kontratu txiki bat akabetan dala, eta iraietik aurrera, persona horreri pagetan jarraitzu jakola. Eta hori izen da galderie. Aterpetxien inguruen enbiguzen ekarpenak edo ez duguzenak enbier engo guz. Dago kizon momentuen. Baina galderi hori izen da. Bueno, ni petza dute erantzune zehatza egin duzuela, labur eta zehatza. Ez ari posigratu horregaz, bueno, hori beste problema bada. Erantzune egin duzu eta punto. Beste galdera bat. Gero, beste galdera bat, hor, egon dira arlo sozialeko partidetatik ordaintzen diren diru ordainketa txikize dizen horrek 300 eurokoak, eta antza justiziak aginduta lantaldien bihar sozial bat edo zigor moduko bihar bat egiten da bizen batzueri emote jako zan diru laguntza edo ordainketa horren zer gaitxize. Nik ez dakit oine erantzuteko moduen dauen, eta ezin bada, eskatuko egunke idatziz. Bueno, idatziz gure gazu esango jatzu, Bat ahili izan ganera. Hori, ez da 300 euro dozen bat esan duzu, ez da izan badan, bat istripu baten lehen zan. Hemen udaletzien, hori lan sozialak enbiarra guitzen debenien, lan zimin etorten da jente bat, eta orokorrien, lagundu itxentzako etorten dire, eta nik gernikenen gure dut, zehaben gerniken bizinaz, ustantzien joan bidu basaurire, edo ez da inora. Da ben egon biu laguntzeko. Eta normalien die jente espeziala. Jente espeziala da eno adjetiborik imintzen. Espezialak. Eta deke zigorrak egoten die kartzelan, eta gero esaten ze trabajadora sozial edo esaten da, horrek esaten dugu, bueno, nik hau dekot, horregan niken betetan badezu honen beste ordu lanien
beteta 40 ordu, 80, segun zelako zigorra deken, da, bai egon dire horrek, bata gero kobreuan egunen instrumentu egun deilen zan, suerte txarraz. Baina ze pasezan, etorzien ona, eta ezeako laguntzari gukin, ez edateko, ez jateko, ez ezebez, da gu janbarik, ez du izten inor, eta horregatxik lagundu xaken. Horregatxik. Arrazoia nik ez dute diskutitzen, nik galdetzen gendun, prozedura administratiboa zein dan hori eiteko. Ia diru laguntza deialdi bat hauen, zelan kudeatzen dan, guk kudeak eta aldetik gabiz. Hombre, imaginaten dut, horrelako egoera batean dauen pertsona bat, ez dela munduko zoriontzuena, eta seguramente emondako eta laguntza gehiago mereziko dauela eta emonaliakola. Baina gure duguna jakin da zelan kudeatzen dan, ze gaitxik emoten dan eta ona edo txarra dan emotie. Nundik ataraten dan diru laguntza bat deialdi batetik datorrena, da kontratazio bat, zer dan, hori da eskatzen duguna idatziz. Ez da kontratazioa bakarrik esan dugu, zelan horrek langile sozialak horrek kartzelakoak edo ekarten deu, esaten dugu, bueno, honek arazoa dukin deuz, da kartzelatik urtetan deu, da laguntzeko presa hauzie, brigadako jefir esaten jako, presa haus ukitzeko hau lanien hor margosten edo zeuz erretxen. Da bai, da gero dinozu, zelan daun, ez deko euro bat, darek gitxinez bokadilloa jamideu. Eta persona bateri zoritxarrez horrek arazoa dukinde euro bat edo bi edo 300 euro emon jateko hori txartoinde dau, nik engoneke izi egun naro, goba inoz bez. Olako arazorik espaleko. Olako personei lagundu emizako. Totalmente ados gauz horregaz. Kaldetzen duguna da prozedura, ez? Prozedura da, honek arazoa deko, betxu. Hemen pasten da beste guzua bebai. Paselei, geur, amedik urten, daula altxangoak esatie, hemen dau bat, bagundo bat, edo olako bat. Ari zen bizako lagundu, ze prozedura da horretarako. Zubadak xotopeko zure bagundo bat kalien. Horre, oin, geur dauen denporiaz, igual egin lehi lo kalien. Ba, neguen, bajo zero egon da hor, non nora lo etxen eraten dozu, da laguntza etxen zazu. Hori da, labor humanitaria, da punto. Ulertze dut, zeuk erabakitzen duzula. Bueno, nik, akabetako, lehenen du berba, geuzasko onganien. Bor, pasko hastien, 18, esan duztia parejadoriek 18, 19, 20, engo dala pavimentazioa, asfaltoak, zeretik, zarazpetik kurrojako eraikinen arte, zeia zeran amaitzu dire hor kalien, engo debela, hor hastien. Hortik aparte, bebai, engo dala, guk gusten du birrezkoa dala. Txorroburutik jai alai, hor San Fidel ikastolako kalie, bebaiengo da hor hastien, gero hori paso elebao edo hor istripu egoteko peligro dauleko bebaiengo da, eta beste ikastolara igoera hor aldapandize dau, eta bebaiengo da. Bakizu horrek trafiko arazoa ekartzen deuz, hori nio ikastolan dago porretan egongo dir, eta zuberte bitxetuko tak, bolan pentseta gonda. Eta hemen, oinarte atzeratu, guk gure izan du, baino gehitxo atzeratu de hau lana, amengoa, horaztien engo dala. Da bebai, beste tramo bat, dauan mestik ebaso kalien, San Francisco Elixien parienan kaminoan, surko batzuk kamioiek eta pixu askokoak egin de, bebai engo da. Da bueno, gero hortik aparte, balien 26, lehen bezan gendun, da 80. urte horrena bombardeoana. Eta programa badau, hori programazioa bialduko jatzue dan hori datorren hastien, eta bueno, parte hartu aldeuenak, ongi etorria. Da, errefugiatuen zerari, 29 urrengo hastien, hor Jose Vicentek esan duen moduen, jente asko ongo da, denpora hona badau ganera, eta, bombardeon geusek. Eta gero hori, jente asko ibilko da Gerniketik. Beste barik ondo ibili.